Bai, erosen urduri. Edo oraindik lo. Bueno, a ver, oraindik lo baina gogotxu. Bueno, korrikak beti olako emozioak ere sortzen dazkigu, ez? Eta zenbat kilometro egiteko asmoa duzu? Bat, ez daukagu kilometro zona arrun bat. Zer da, aldapan gora? Ez aldapan bera gainera. Orain kontatuta dako taldekoak zaten, edo zeinen kilometroa dentzuena? Bai, guk egiten dugu kemen dantza taldeko kilometroa. Eta denak zate dantzariek? Bai. Eta musikariek? Bai. Minak, eta zuzu ekarri ezakit txistu edo zerbait ere girotzeko? Ben kotxetakoak eta gelditzeko ere? Bai, ez. Korrika egitea etorri gara. Prestatu zaten? Bai. Eta euskaraz ere pentsatzen dut urte guztien zehar, ez? Bai. Bueno, mila eskerra honitz animatzeagatik, eta berotu ongi, hotza iduta, eta animo, kilometro bat baino gehi egiten dut. Mila esker! Ongi hori sasoia! Bai. Egunon bortziriak, heldu da korrikak bortzirietara, haupa zuek! Eta bortzirietako lehendabiziko kilometro hontan, ikako ikasle eta irakasleak! Egunero hortxaitzen direnak euskaltegietan euskara ikasten giotake! Haupa zuek txalo bero bat hauetako! Jipi-tapa, jipi-tapa! Jipi-tapa, jipi-tapa! Ikan ere! Ikan ere! Aupa zuen! Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan uratarea, euskara ere gurea. Denona da, kaleko ondartza. Aupa zuek! Guazen korrikaz. Heldu gara bortziritara! Euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Jipi-tapa, jipi-tapa! Jipi-tapa, jipi-tapa! Ez atxuzte guaditzen, Ona aukera jalgia di euskaraz, utzi erdara, bizi ganoraz, denon arnasaz ta ire. Bueno, Irungori gelditzen zaigu lasterka hemen edo nola? Ostra, kuadrilla erra, Eta bortziriarra zema sartu zate? Hala, hasi zate mantxo, motorra berotzen bortzirietan ibiliko gara ondoko 20 kilometroetan. Esker mile Ika, bortzirietako Ika, lasterka gurekin itiagatik. Haupa zuek eta orain lekuko aldaketa. Gartu mesedez denak erreil honetan, ezkerriko erreilean. Bale, bortzirietako Ika utzi du lekukoa eta Mikel Zabaltzaren gogoa, 40 urte gogoan Mikel Zabaltza. Hauena da lekukoa orain, txalo bero bat beraien dako. Jipi-tapa, jipi-tapa! Jipi-tapa, jipi-tapa! Mikel ez dugulako sekulatzen duko, haupa zuen! Aupa, presoen launak talde aupa hasi! Mantxo, bagazi!
Atarratzetik Bilbora eta Bortzirietan inen dugu gaur eskala. Bortziriak Euskalduna. Adituko gaituzten Zabaiatik, Martutenetik, Lanebezanetik, aupa! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aupa zuen! Ongi gozaldu ektorizate edo nola? Gozaria gero? Hau da, egiten alden planiko berena, korrika pixket eta gero lanera. Apa zuen! Eta lasterkarien artean bertsolariek ere ikusten ditut, hola ez dut inor begiratu nahi, baina norbaitek bertsoren bati nahi badu hola egun senti ederruntan animatzen alda furgonetara eta botatzen aldu, Lagunduko zaituztegu. Hor, bastandar bat ere badugu tartean, ez dakit hemen nasi edabilen edo. Eta malerrekarrak ere bai, hemendik zubilaraino ganberrak edo. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta txalartar berri batzuk ere baitugu bai hortxe ikusten ditut. Haupa zuen! Bortziritan ere! Euskararen alde egotetik euskaraz egitera pastu behar garelako. Bortzirietan ere euskaraz! Bortzirietan ere! Euskara! Haupa zuen! Goxo, goxoan! Aupa pitxi! Zeiker, etxalarreraino edo nola? Eta hane irundik etxalarrera. Haupa zuen! Aupa irata pintzukin! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Hau da munduen hizkuntza baten alde egiten den ekimenik handiena eta zuek zate horren parte. Eta lekuko hortan daramagu mezu sekretue Atarratzetik Bilboraino. Oraintxe, zuen eskutan. Gozatu! Aupa Belen, bizikletan! Hau sasoia! Aupa Arrano, Arrano ere! Arrano ere! Aupa zuen! Nola solastuko da Arranon, euskaraz ez balima da. Esakara jetzen bagara gero gainera gozari eder bat Arranon. Aber narra jetzen den. Hoixe, utzi espazioa furgonetai, tranqui, lekukoa gabe ez gara ganen. Goxo, goxo! Hemen sasoiko jendeak usten da, Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Lesakarrez gain berandarrak ere badire edo nola? Batzuk bai, Hortxe, hortxe! Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zergar euskara beraz bagara, maixux eta erramunen. Arranon ere! Arranon ere! Apa zuek, indartxu torrizate! Tranquil, pelotoiak ibelian uzten izate. Hoixe, goxo, goxoan. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Oida, oida! Sartu favorez denak eskuineko karrilean. Urdearen aztarna gara, elorretan
Trafikoa ereki dagolako. Urainaldera, larruzera ikita Upa, ongi etorri! Tajlatik plazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arrano nere! Arrano nere! Aupa, Arrano! Euskaraz eta giro ezin hobea gainera. Orduan lesakara baten denak, hortxe, orain YouTubetik eta jendeak uste nahiko baita, Maika telebistan eta bar, Arranon pintxo bat, kafeska bat, Asierrek atrako datze, goxo, goxo, Usu bat ainarari! irribarre batekin. Gaur doike Arranon libre izanen duzu, ez? Etxie. Gaur bortziritan besta lokala izan beharko litzateke. Korrika delaik besta lokala izan beharko litzateke. Dena etxie. Eta korrikaz gozatzera dena. Jipi japa, jipi japa! Korrika! Jipi japa, jipi japa! Korrika! Aupa, ira eta pizuk hori sasoia! Aupa zuek! Zindenak, Korrika! Bueno, gustatu zaizu aurtengo kantu edo nola? Zetak zaleak zate? Euskal Herri guztia dago gure beire, A ber, zerraten duzu. Kamara ez dakin on dago, baina hemen on baita horrena. Bueno, orain ordu txikitan igual ez da inbertze jende biliko, justen. Baina bakarren bat hortxe, bere gozariekin egonen da. Eldu da lekuko aldaketa? Aupa! Esker mile! Galerako langileak! Egunon! Esker mile Arrano! Aupa zuek! Eta ongi etorri Saberako langileak. Eta esker mile, bai Arrano, bai Saberako langileak urtero bezala, bueno, urtero ez edizioro bezala, korrikako kilometroa erosteagatik eta korrikari pixketa uzpo amateagatik. Zuen lana ezin bertzekoa da kasunten eta eskertzen dizuegu biziki gainera. Haupa zuek! Jipi japa, jipi japa! Korrika! Jipi japa, jipi japa! Korrika! Eldu eskutik enazazulotu Ganoa eta zindun lurreratu Bueno, norbait egarritua balima dago hemen badugu ura, Eskatu lasai. Jantxatu eskua lasai. Norbaitek ura behar du? Ados. Irundarrek ja kilometro batzuk inek izanen dituzte ez, edo nola? 20 kilometro edo zenbat, Irundi. Gutio. Aupa pello. Gainera Irundik berara dena xelaia. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Saberan ere! Saberan ere! Arrazongi ikasi duzu hemen leloa, Euskaraz izanen bai gara zerbait baldima gara. Euskara garelako! Nor nahi du Euskarai gabeko Euskal Herri bat, ez ditzateke Euskal Herri izanen. Bueno, indartxuk usten zaituztegu, ordan pixkat jostatu beharko gara. Bat, bi, hiru erranta gero, alduzun eta salto handiena egitera gomidatzen zaituztegu, hemen daude argazkilariek prestola instante pollitoiek hartzeko. Orduen hoixe, bale? Bat, bi eta hiru, eta gero animeleko saltoa. Prest? Bat, bi eta hiru! Haupa zuek! Gainera maldabeiti errez, hemen. Gora zuek! Venga, dertze bat egine du. Berriz, bat, bi, eta hiru, salto!
Kus dezatela bazterretik pasten nahi diren guzti hauek, badela hemen herri bat, bere hizkuntzakin bizi nahi duela, bere hizkuntza solastu nahi duena, eta pixke bat erua gaudena ere bai, hemen, ordu txiki hauetan furgoneta baten gibeletik lasterka, baina ze polita den erua izatea. Haupa makinatxa lekukua. Gotxi. Munduen guti euskaldunak baino eroagoak. Apa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hemen lasterkari pro haunitz, Mendi lasterketetan ta ibiltzen direna badire bat baino gehiago. Baina gaur errepidez ibiliko gara, Hemen jende gehi heldu da, ongi etorri, haupa lekuko aldaketa. Ongi etorri, korrikara! Hemen arkitektuak, egunon. Ongi etorri, Mugar arkitektuak, lekukoaki. Aintzineko kilometroan ez dugu erran, baina Sabera eta Funbera, zeren uste ginen erdita erdi eginen zinutela, bale? Orduan, Sabera eta Funbera eskermile kilometro erosteagatik, eta korrikan parte hartzeagatik bertze behin ere, zeia badira hainbat edizio, bai batak, bai bertzeak, langilek parte hartzen duzuena, eta eskertzekoa da. Haupa zuek, txalo bero bat, Sabera eta Funberako langilei! Haupa zuek! Eta orain bai, eta Mugarak arkitektuak berriak ditugu aurten korrikakin, eta ongietorri familia txiki haundi politontara, eta eskermile korrikako kilometro erosteagatik eta parte hartzeagatik. Haupa zuek bertze txalo bero bat Mugarako arkitektuei. Eta badakizue, etxean zerbait imar baduzu edo etxe berriren bat edo, jak, Mugara arkitektuak. Interneten bilatu eta jak. Gaur ez deitu, gaur ez deitu. Bihartik aintzin. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bueno, lasterka arkitekto gehiago ere badaude, Ben ez dut ola kompetentzia sustatu nahi baino. Denen dako lana bada, ez? Mugara, nere! Mugara, nere! Aurpegi berri batzuk ere badire, Lehenagotik daudenak ere nor dago Irundik? Zema jende, haupa zuek! Irundarra zetorre dire, Bortzira konkistatzera edo. Gainera, gero Irundik berriz ere pastekoa da. Bihar pastuko da Irundik berriz. Edo etzi. Lapurdita gero. Haupa zuek. Gora bidasoa, bagazi bidasoan goiti. Izokina bezala, unitzetan euskaldunoi maldagoiti biltzea tokatzen zaigu, baina beti aintzin egiten dugu. Bidasoako izokinek bezala. Bueno, ja, bidasoan ez dakit izokina unitzik baden, baina euskalduna bintzat bagara. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Mugara, nere! Mugara, nere! Gero zer duten sartuko zate lanean? Zortzitan? Zazpitan? Ostra. Orduan jardunaldi jarraia, zazpitatik 3:00. Gero zer siesta. Haupa zuen. Eskertzen da, jende berria animatzea, kilometroak erostera eta denen dako lekue badago, beraz, ongi etorriak denak ere. Haupa zuen. Baduzu hola bulegoan patzeko argazki polita, gero korrika.eusen, hortxe, zanen dituzue. Ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela konbini gaiegek pentsatzea. Eta berrira, egunak iesidoaz. Jipi japa, jipi japa! Esan zenidan, jasan ez dina nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzat. Eldu gara berara! Eta Mugarako bulegoare beran izanen duzu ez dela. Hoi da. Haupa Mugara!
Saiatzen naiz, Zuek tranquil, gozatu zuen kilometroaz, furgoneta ez da zuek abeganen. saiatzen naiz, Eta behar bada tiratuko dugu gidariari belarritik. arazoan nintzen, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Zuek hiruek zate mugarako langileak edo? Ai, ongi, ongi. Luda, lekuko aldaketa! Euskal Herria korrika. Bueno! Hemen herriko agintariak aupa berako udala! Eta esker mile, azken aldiz mugarai ere, eta hemendik bi urte elkar gusten dugun, hau pasue, txalo bero bat mugarari, eta bertze txalo bat berako udalari. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa bera! Haupa patxi, gordi lekukoa! Hor dago mezu sekretuen. Ez dakigu nork idatzi duen eta zer baino. Agian bortzigar batek idatzi zanen du. Agian bai, agian ez. Agian Aitorrek idatzi zanen du mezu sekretuen. Jipi japa, jipi japa! Beran ere! Euskararen alde bai, eta gehien bat euskaraz. Beran ere euskaraz! Beran ere! Beran ere! Apai! Hace marcha berako udalak, Hartu lasai, Ritmoa bizitu duzu pixkat, hartu lasai, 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 lasai. Bale, eta badu olako ohitura txiki bat, herrietako alkatei hitz bat edo bertze basteko. Orduan, mikrofonoakin jautsiko naiz, eta ea berako alkateak hitzen bat edo botatzen den denetako. Opa, Estebe! Eta erran bezala hemen gaude euskararen alde, nahiko larri, ernazeztuko, baina haupa zuek eta haupa euskara. Aupa Aitor! Eskerrik asko Aitor, eta eskerrik asko Estebe. Honetatik jaustegatik. Eskertuko dugu Aitor txalo handi batekin. Haupa Aitor! Aupa Aitor! Petoneta, a ber, aizue, zenbat petoa ikate saltzen, honik, merexidunek edo nola? Bai, beti, agizue. Lehenbiziko petoa da honin salduko dioguna, pentsa. Egunean lehenbizikoa. Egunean lehenbizikoa. Eta ez dakite foto duen erran bi, Horrein hartu berri dugu, Bat edo bi da, ez dakigu. Bi! Eta, Bi! bai, eman bi! Behire ze ongi, ikusten duzu hemen dena saltzeko da, Eta nola gaten duzu zuek, korrikan afera? Egia da, unkituak, eta lehenbiziko orduak izaki, anitzez gehiago. Bai. Posten naiz, baina egun luzia duzu ez? Bai, noiz arte egun giren hemen, eguerdi artio, makarrak entzen, batxatuko dugu. Eta gero petonetatik jautxita laster pixketiteko asmo edo gargero egin duzu ja? Egin barko dugu, pixat, igual utzi barko diogu bertzenati, txanda, eta gelituko dira, pixat metro batzuk egitera, bai, Bueno, ederki gozatu, hau nitzaldu, eta euskera solastu beti bezala, Zeire bai. Ni esker, egun hona izan. Helduda, lekuko aldaketa. Aupa berako udala eskerrik asko eta aupa Elorri, egunon! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuen, mantxo, mantxo! Amaleun arraiztegia batu zegu korrikara eskerrik asko, beste urte batez.
Eta, bueno, guri kosta zaigu ordu txikitan jekitza, baina Amaleuri etzaio batre kosta. Oituretu daude arrain freskoa erosteko goizin ekitzera, orduen hauek gaizeki dire, ez du bezala. Eta orain, ebali maduzuen korrika eta gero, hola, arrain freskoa benzetu, antxoak edo zendu. Antxoa batzuk, legatza, mantxo. Tipi txapa! Tipi txapa! Eta Amaleunen ere euskararen alde egoteaz gain euskaraz direlako. Amaleunen ere euskara! Amaleunen ere Aupa Amaleun, aupa Ixiar! Da zen lekuko eramailea urten Amaleunek elorri! Aupa zu! Arrotu behar dugu bera inguruen pixket, eskuaraz arrotu behar ditugu. Hemengo hizkuntza delako, berezko hizkuntza. Eldu gara berara! Malda beti! Hau ez! Gero batzuk erraten dute euskara inposatzen dela, baina nola inposatuko dugu bertakoa den hizkuntza bat. Berlinen alemaniera inposatzen ez den bezala, Madrilen espainola inposatzen ez den bezala, beran ez da euskara inposatzen, berako hizkuntza da euskara. Eta zabalduko dugu, bakarna eta batu zaigu korrikara, goldat! Zaupa goldat! Esker mil Amaleun eta ungietorri goldat! Tipi txapa! Tipi txapa! Aida da temperatura pixkat hartzen! Apastu egona bera! Gozatu zuen kilometroaz, goldat! Aupa Lizar, Marga, Ziberga, Jaire, Uno, Euskara feminismo izanen delako edo ez delako izanen! Tipi txapa! Basurdearen aztarra Goldat, zere! Elorretatikan Goldat, zere! Larruzera ikitako mila katxola Tajlatik gazara hor da gure gogoa Ezerraldeko aeka saretuz lurra Eldu gara berara! Tipi txapa! bat kontu zarretan Tipi txapa! Eta goldatzekin batin hemen dugu katako aupa katakota! Bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala. Mantxo, urte distantzia furgonetatik. Adezpada, agudo heldu zate. Bizikleta bat ere jartu zaigu korrikara aupa katxali. Lesionatu omen dago eta... Tipi txapa! Gadix eta urgo altxatu lekuko gotxi, hola? Aupa goldat! Eta aupa kataku! Nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea Aupa, zuen momentu altxatu lekuko gotxi! Junkeraren fandango berri bat bezala Aupa katxali! Daia berri baten mila Katakun ere, euskaraz! Katakun ere! Eta katakun, lehen arranokin errandu bezala, euskaraz aparte kilo erra! Doike baiet! Aupa zuek! Heldu gara berara hemen lesakar batzuk ere badire, Nor heldu da lesakatik? Inor! Aupa zuek, jipi txapa! Jipi txapa! Idoia, zer moduz, ni beti bezala zuta zorrituz badator, udara, gaztere honen gara. Pozgarri ordu txiki hauetan hainbertza jende guzti hemen euskaran alde lasterka. Euskaran alde eta euskaraz. Eta lekuko aldaketa. Hemen batu zaigun korrikara, lab, aupa, lab! Tipi txapa! Idoia,
Tipi-tapa, tipi-tapa! Langileak ere! Langileak ere! Apa zuek, doike ba, langileak ere euskara! Hortik bertzemezu, giratxoietako bat ematen dio euskara burgesen hizkuntza omen dela. Ze guti dakiten euskarari buruz doi erraten dutenek. Langileak euskaldunak izan dira beti baserritarrak. Eta hoiei esker, ziurtatu da euskaren transmisioa gaurko egunetaraino. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Haupa, sindikatutan lanian aritzen zareten guztiak atzirtin lehendabiziko lerroan eta gaur berriz ere hemen lehendabiziko lerroan haupa zuen! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta hasi zaizkigu mantxo-mantxo ere korrikara hurbiltzen, hau dena posible egitea lortu duten batzordekideak, hemen dugu korrika batzordekide bat, bortzinietako batzordekide bat, txalo bero beretako! Hau pasier! Botilla odoak izu hemendik itxaso. Eba duzu bizkarrean hartu? Bidai luze batean. Heldu gara, malda beti mantxo, Mantxo. tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta bortzinietakoak eta malerrekakoei bastandar batzuk ere gehitu zaizki hemen, ez dakit bastaneraino lasterka iteko asma duten, baino. Hau batzuen. Irungo nigo alda horiek. Irun, antxe, haupa Irun. Gora Irun euskalduna. Eta hoi hartzu harri? Bada bat? Ez, hoi ez da hoi hartzu bat. Bueno, eta bertzen txalo bat, labekoendako, ganden aste artean, bazterrak arrotu zituztelako, langileen eskubideen defentsan. Txalo bero bat bereien dako, eta greba intzinuten guztietako ere bai. Haupa zuen! Eta lekuko aldaketa eskerrik asko lau! Eta hementxe ditugu, espido baita, barraskillo eta larun bentitaldeko kideak, egunon eta ongi etorri haupa zuen! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Bueno, egunon, hemen gaude Baztan Bidasoako korrikan lehenbiziko kilometrotan, eta ia ze kontatzen dakuten hemen lasterriteko prest daudenek. Gozen? Egunon! Zer moduz? Ai, ama, zer moduz? Egunon, ongi. Urduri harpatu da Twitter, urduri. Ez lo, handirik ez du. Gau pasa urduritasunan gatik edo? Hori da, zuzeneko ikusten ja. Bai. Eta zuzeneko eseritzen aizara. Eta zuzenean zenbat kilometro egiteko asmo? Ez dakit lana, joan gara ordu nola relogun kontra, bino aldirenak. Eta hau zeinen kilometroa da, zeinen kilometroa ingo duzuzuek? Hau Ladiaga ikastolana, bai, eta Ricardo Baroja eskolara. Eta elkarrekin kilometro oso bat edo nola? Saiatuko gara, bai. Ziztu bizien heldu balimeda, igual, kasu, Hori da, gabaz hori da arriskoa, baina, bueno, saiatuko gara segitzen, bai. Bueno, mi esker, gozatu eta hotzak endu. Bai, mila esker. Ondo zaudete? Orain dilo, ematen du edo, zer? Bai, baina urduritasun horretik edo... Goi zernatu zatelako? Ikasitako ernatu zatelako. Noraino, lesakaraino igual? Eta berotu duzu gorputze edo zematxa? Bai, nola berotzen da, erakutxilari. Nik ez dakit, nina izkiske... Baina guan hotzak nagona. Hanka mugituz eta bueno, eta...
eta nola hacemos tipi-tapa, tipi-tapa. Gauza, tipi-tapa, tipi-tapa. A ver, hirugarrenean, tipi-tapa, tipi-tapa. Rika! Bueno, balio du. Bueno, ongi berotu, eta ongi pastu. Ni esker. Jo? Eta Espido baita eta Barraskilo berekin batean hemen dugu beste bi batzordekide. Aroa eta Josu, txalo bero bat berendako ere, korrika batzordean egon direlako azken hilabetetan lan talan. Esker mile zuei. Aupa zuek. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Guazen itzinera! Goiti eskue, goiti! Abertzen bat euskaldu dauden hemen! Aupa zuek! Horra euskaran aldeko mezua! Barraskilo nere! Larune nere! Espido baita nere! Aupa zuek! Mikel Oñez gehienetan, Pepe eta Elbiratonetan, Mohamed Aletik bueltan, Tabekako bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika, bortzinetan garna, bortzinetako lehena biziko herrien sartzen nahi gara. Eta bortzinetako lehenbiziko herrieu alik eta euskaldunena izatea nahi dugu doike. Euskaraz izatea, euskaraz solaztia originala delako. Aize bertze hizkuntzetan solaztia baino originalagoa. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa zuek! Eta oroitu korrika ez dela meka egun hauetan akitzen, gero 375 egunetan euskara solaztea dela gure helburua. Euskarari hauzkoa ematea eta euskara normalizatzea gure herri eta hirietan. Ongi etorri korrikara! Azeri ondeketa beran! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Labiagan ere! Labiagan ere! Aupa zuen! Esker mile labiagan egunero iten duzuen lanagatik! Euskaran transmisio, euskaran eskuntzan! Aupa zuen! Txalo bero bat labiaganetako! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta maia dugu, logo ditu zaigu edo? Goizi baino jendek eta menei jendetza berako karriketan. Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa, aupa! Aitu dezatela inguruetako guziek! Euskalduna garela! Euskalduna garela furgoneta baten gibeletik goizeko bortzetan lasterka ibiltzen garenak. Euskaraz doike! Korrika! Eren sugeren itzala. Eta urteko korrikako leloa zein da? Euskara gara! Horixe bagarelako, bagara, euskara gara!
Siberiutikan mendebaldera. Labiaga gara, euskara gara, ikastola gara. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta aste honetan dugu bezala, izokina bezala, Labiaga, Nafarroa horiek, 84ko izokin hori bezala, uraren kontra batzuta, baino Euskaldunok beti antzina. Goñi, goñi! Heldu gara mantxo herrira, ernatuko ditugu herritar guztiak. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Berako karrikak lepo bezbeteak, zepoza goizeko 6etan. Eta goatzeak elitu diren guztiek eraitu dezatela Euskaren aldeko aldarria. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Atarrazetik Bilbora, hemen zuen sasoiekin Bilboño ailetuko zate batzuk, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hauxe, arranoaren egaldia! Txalo, txalo, Jon Fuerte, txalo! Heldu zaizkigu lagun berriak lekuko aldaketa eskerrik asko Labiagari! Esker mile Labiaga eta ongi etorri Ricardo Baroja eskolakoak! Haupa zuen, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Ricardo Baroja eskolakoak antxe lekuko hori, goñi, goñi! Azerendek eta beran, gora bera! Eta txalo handi bat joko diegu Euskara ikasten ari diren guraso guzti oiei haupa zuen! Denak ongieko letzate gure familian, Euskararen familian, zubiak eraiki behar ditugulako, mutur guztietan dauden gana. Haupa Diana, goñi, goñi lekuko! Jipi japa, jipi japa! Aukera jalgia di euskaraz, Jipi japa! laga erdara, bizi Eskolan ere! Egin galde guzen bat lagunote. Eskolan ere! Irekin asko izan gaitezke. Ez da itzere, nekatu zate, donola! Eskolan ere! Euskara ere, gurea. Euskaraz, eskolan ere, euskaraz, oike! Eskolan karriken ostatuen parkean mendien, ondartzan, euskaraz solastu gaitezen! Aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganora. Haupa zuen! Antxe lekuko hori! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa, beraz, ederra! Hola makie dugu gure herria! Euskaraz, beran, ere! Beraz, ere! Eta haupa, ordu txiki hauetan, korrikaitera jeki diren txiki hauek ere, Gero eskolara bateko txalo bero bat, dene! Haupa zuen! Karrikako jana, euskalduna. Lekuko eskuz eskuzera! Antxa, antxa lekukoa! Haupa zuen! Kazakistanen ere! Haira, euskaraz ez dakiz olaztuko dire, baina beltza talde bari badaude Kazakistanen, bera bai! Haupa! Haupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zu! Mantxo, mantxo eta kontuz, Heldu diren kotxetik! Eta lekuko aldaketa! Aldaketa, mantxo, mantxo! Lekuko antzinera, favore! Ona aukera jalgia di euskaraz, laga gerdera. Lekukoa, pankarta eta lasterkariak! Aber lortzen dugu! Pankarta antzinera, favore! Pankarta, aintzinera! Aiz ez doaz, kantuta oiua
gara. Jipi-japa, jipi-japa! Ona aukera Jipi-japa, jipi-japa! Laga erdara Apa zuek! bizi gara. Ona aukera jalgia di euskaraz. Laga erdara. Eta hortxe, Sanseren argazkia ikusten dut hor publiko artean. Hau ikusten nahi balima da, doakio agur bero bat Sanseri, txalo bero bat beretako, bera ere bete euskaldune dugulako, eta korrikan egonen delako, hortxe bera dago tokitik. Haupa Sansen! Haupa Sansen zaballatik lasterka seguro. Eta hemen, Ricardo Barojako ikasleak lekukoakin altxa gotxi. Hola! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eskolan ere! Euskolan ere! Doike baietz eskolan ere euskara! Egunero, hortxe, inurri lan aiten! Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Mantxo, gozatu zuen kilometroaz, Ricardo Baroja, haupa zuen! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta Ricardo Baroja nortxe baduzuen lagun bat, eitxo? Euskaraz garbi mintzo dela, Gero zuek eskolara ganentzate edo gaur libre hartuko duzue? Egunon. Bai. Ondo. Ongi. Bai, etorri gea institutoko lekuko hartzea. Bakoitza iskin baterik etorri gea. Ai, nondik heldu zatea, bai, kontatu. Ni Tolosatik, Lekunberritik eta Oiartzundik. Baina hemen gaude lanean eta orduan pues bia. Beire, eta Tolosan eta Lekunberrin lasterrin duzue? Bai, atzo arratsaldean Lekunberrin eta gero gauean junginan Tolosara. Orduan gaude 3 ordu loinda eta hemen itxaroten, urduri ja. Bai, ez, eta gogotxu, ez? Bai, egia esan bai. Lehenengo aldia da lekuko eramango deula eta gaude pixka eta jendea agertzen da, bai. Guk usi dugu handik jendea bazela, orduan jendea izango duzu egin bai. Eta ze pentsatzen duzu sentituko duzula lekuko hartzen duzen momentuen? Bai, egia esan ez dakigu. Ez dakit, jakin nahi dut, ja bukatzen deunean ikuste eta asimilatuko etela. Eta gero orden lanera gango zate, baino konten, ez? Bai, hori bai. Gero ikusiko dugu aber nola gauden lanean, logureakin seguro, baina bai. Ilusio handia daukagu. Hori da, eta ikasleak ere etorriko dire, edo hoiek azken momentu arte zire jekitzen? Bueno, ez dakigu, hori ez dakigu. Baten bat ikusi dugu ja kaletik horrika, orduan aber agertzen dian, aber iristen dian honeaino. Ongi, ere vigilatu beharko duzu. Hori, bai, ongo geha. Bai, adi ibiliko gara. Hori da, mil esker eta gozatu lekuko hartzeaz. Eskerrik asko. Lekuko aldaketa izan da, tunelan azpitik ere, hola, portaventura pixka bat, eta orai berriz ere korrikako furgonetakin, eta jende guzti hemen lasterka, hau pasue. Mantxo, joanen gara, bizitzueko jende guztiak. Hoi da, mantxo. Distantzia utzita. Eta kasu hemendik aitzin ziluekin, eta hola, zaindu zuen zangoak, zuek mantxo, furgoneta ez da zuen gabe joanen. Tokionan ere euskaraz garelako, Tokionan ere euskaraz! Tokionan ere! Eta heldu gara baguzi, lehenzakaino jipi-japa! Gozaldu etorri zate, nola? Hola. Gero institutura edo librega. Jipi-japa! Zeien detza, beratik kanpo ere trenbideak, oztopo guztien gainetik. Guazin! Goiti eskuak, zenbat euskaldun hori kontatu nahi dugu. Haupa zuen! Goiti eskuak! Jipi-japa!
Eta euskarari ere egun argituko zaiozu bezalako jendeakin. Haupa zuen! Bizi euskara, aitatu euskara eta solastu euskara. Mikel Oñez gehienetan, Pepe eta Miratonetan, Mohamed Aletik hueltan, Talekaren bizikletan, munduan korrika, hizkuntzaren bideetan, Hortziritan ere! Euskararen herrietan, kariketan doa, Euskara, baina argi utziz, horretaz gain, euskara ez dela eskoletako hizkuntza bakarrik, karrikako hizkuntza da apartekoa, lagun artekoa. Beraz, bizitzako aspektu guztietan erabili beharrekoa. Eta ze polita garen euskaraz, Ze originalak, ze guapoak gena. Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Dakit paperan hasi zaigun, edo beratarrak hasi zaizkigun, baina bueno, berdin du, mantxaleko zateztala. Zerua lurra uzoa, Euskal Herrian dago, Euskal mundu osoa. Eta mantxalekok sasoian egonen dire, nola ez dire honen ba sasoian mantxalekoa. Dena prest, berako lasterketarako edo nola. Sasoiak eta moztu beharrako ni. Noiz da, pirilaren meretzian. Haupa, apirilaren meretzian, berako mendilazterketa mantxalek antolatua. Tipi japa, tipi japa! Eta eskermile mantxale beti bezala, kilometro erosteagatik eta korrika laguntzeagatik. Eta hau, zuengatik indugu hemen pixkat, emozio pixka mateagatik mendian lasterka eta hola. Errepidetik lasterka egiteak ez duelako sobera grazik eta, bueno, pixka sartu dugu. Bidezka pixka. Haupa zuen. Zekari dituzuen, mendian lasterkaiteko zapatillak edo errepidean lasterkaitekoak? Mendikoak. Arritzeko baino inork ez du normalik, Haupa zuen, ez dugu propagandekin nahi ikiliani, baino. Goizero irrifarra txoko guztitatu da bere lekua, kirolean ere badu bere lekua, eta kirolean ere euskara bizitzeko opa mantxale, ipinjapa, ipinjapa. Zenekatu uztateo! Ipinjapa! Mantxale! Euskaraz eta sasoia mantxale. Hemen mantxaleko errepresentazio onenaian eta antxalekua. Eta ekinekin erote du berako mendirazterketa. Haupa zuen, lasai, ez dago prisaiketa. Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Hortxe putzu batzu bidean, adarrak, bueno, emozio pixkatu. Argitzen ari du egunak ere, aterikoak mendea, dirudi ordea, zorionak hartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estela. Tipi japa, tipi japa! Haupa mantxale! Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zonirekin dap-dap, nik zure
ze garrantzitsuaren, bera bezalako herrietan, Mantxale bezalako taldeek egiten duten lana euskarari auskoa emateko, euskarari indarra emateko. Azkenean, ekimena behar ditugu euskaraz, sare soziala behar ditugu euskaraz, ekitaldiak, ahalik eta gauza gehiena, gure mundu txiki hau gero eta handiagoa izateko. Apa zuek, txalo bero Mantxalentzako! Aitz berriz ere lekukokin, aupa aitz! Olako... Jipi japa! Jipi japa! Olako hankazuztarrekin esakaino ere ganen da bai hau. Aitz zu prest, beti maratoiak dirako? Sasoiko zaude. Eta hemen, Euskal Herri guztiazko ebile dago, Mantxaleko lasterkaria behire. Batzuk baiko dire, kolakau hartzen, antxe, Gipuzkoa, Bizkaia, Xiberu, Zapuki, Araban, Nafarroa egualdean, eta agur bat horietako ere, agurtu, goiti eskuenak! Goiti eskuenak! Oseitzuela, kolakauak eta kap... Hor, justo beraz, atitzen denean, oso kilometro hori dugu. Eta zeinen da? Zeinen da? Mantxalekoa, da... Ai, zeldu dire hauek lasterka! Bai... Boiki, Nondik heldu zatezuek lasterka? Lesakatik du. Ostras, eta berriz ere lesakaraino buelta? Bai, beharko, bai. Bueno, joan tetorri 10 kilometro. Bueno, zerbait ere bada. Ba, nahikoa. Bueno, izeba, segi tipita patorrika eta gozatu, Vale, Aio! Neska ezaguna izan nintzen gero, urkiolara joan da zan Lanera baino horren prestatzeko zerrobek horrika pizkatu bestia baino. Bozaldu bitartean, Mantxaleko jende jator eta polita urruzia gurekin lasterka. Ikustia eta egitea ere bai, Urriban eta gero lanera gaur. Denak. Lanera euskaraz, Txaur lanera gogotxu anezate. Gortako zekorra nadarentzako, Daliza maitxiek ezurre baino, Jipi japa! Kasu putzuekin, eta duzue lanera hanka guztiekin joan nahi. Edo dutxatuko ezate gero. Hor animaleko putzu, Gizon honeko lan ezateko, Jose txumaitia izilo beto, Ziugaz bakarrik egin du nilo. Guzti gustora! Hemen heldu zaizkigu lesakarrak! Mesedez, pankarta gibeletik sartu jendia, pankarta gibeletik! Lekukoa, pankarta eta lasterkariak haber lortzen dugun, eta egunon lesakarrari ongitorri! Aupa! Aupa, Mantxo! Eskerrik asko! Eta animo hankak guztietu zer guziei, Gero balkonian batu, zapatillak idortzen eta lanera dutxa goxo atartuta. Aupa zuen, esker mire korrika gurekin ibitzeagatik. Bueno, eta lesakarrak batu zaizkigu korrikaren egiten duzu. Feliz amaitxie, Jipi japa! Zenbak izonek azen Jipi japa! Ostra, lesakarrak indartxu torri dire, Yo, hoi da hoi sasoia. Kasu agarrak, nadarrak. Hau emozioz betetako lasterketa. Bueno, eta hemen trenbideko malda gogorrena. Jipi japa! Aupa! Jipi japa! Egunon dene! Egun ederra duguta! Eldu gara lesakara, aupa, beti gazten ere euskaraz garelako! Beti gazten ere euskaraz! Beti gazten ere!
Eta gu ere, oztopo guztien aintzinetik, ez digutelako utzi errepide hortatik pasten, baina hementxe trenbidetik, euskara ez delako geldituko, eta aintzine gainen dugulako. Zuei esker, zuek aitzatelako hemen lekuko eramaten, urtero bezala, beti gazte, bueno, urtero ez, edizioro, bi urtean behin, baina esker mire zuen parte hartzeagatik. Haupa beti gazte, txalo bat zuetako! Noren kilometra inbar duzu zuen? Beti gazteko kilometroa. Bueno, lesakara. Eta non duzue? Pues justo hementxe bertan. Eta zu kirolaria izan da, zenbat kilometra inbar duzu? Pues momentuz 3 lesakara, eta kusiko dugu. Irantzi lagintzen magara ez dutela uste, bino... Igual doneste beraino? Ez, doneste ben gero bertze kilometro batzuk imarko ditugu, eskolaki. Ederki. Bueno, eta lekuko hartuko duzu edo aurten ez dago zortei? Ez, aurten ez dago zortei. Igual doneste bezatiren bat, bino ez. Aurten deus ez. Bueno, ere gozatuko duzu berdin, ez? Bai, behin buelta bat eman korrikain euskara solasten, gustara. Hoi da, urte guztien zehar muskulo bat mantendu behar dugu martxan, ningeina eta euskeraz, ez? Beti. Bueno, mila esker eta gozatu. A ber, zenbat kilometra iten duzu. Kontatuko dizut, esker mila, aio. Zuri, aio. Izen polita bat duztenioten taldeari, beti gazte. Hala balit. Putzutik putzura, saltoka guazen gero batzu gara korrikan. Euskalune badulako eroaize bat, baina eskerrak badugun. Bertzegize euskara aspaldi desagertu honen litzateke, eman dizkigutek guztiekin, baina hortxe segitzen dugu buru hor. Solasia gure artean, transmisioan, karriketan, eskoletan, tabernetan, ekimenak antolatzen, futbol partiduetan, sokatiran aitzen zatea edo, Aupa! Dira, soka, euskaren soka! Aupa zuen! Jipi-japa! Gaur ez da entrenamendu izanen, ez? Aiko entrenamendu bat zuaitzetik! Alde plazera hau maio elantxa lekuko goti! Eldu gara lesakara, bidazoa bat zerretik! Haupa zuen! Azegun ederra! Eta azte jende pila hemen azterka, Aixo! Noren kilometroa duzue? Beti gaztekoa! Apa, beti gazte! Bai, denak elkarrekin. Bai. Eta beti gaztekoa ez sokatira, futbola zertzate? Dena. Denti pixkot. Dena bat? Dentikan, bai. Erki, bueno, mila esker, eta kilometro honitz egin. Ibelekoak ez dira klasika ageri ere. Haupa zuen! Bueno, indartxu zaudetena kusita egin dugu olatutxo bat, bale? Aintzinetik hasita gibeleraino. Gibelekoak erantzuten duten, aintzinetik hasiko da olatua eskoa goititut, eta gibelera ea jagatzen den, bale? 1, 2, 3 erranta gero. 1, 2, 3! Haupa! Azte giro hortxiritan. Beti gaztekoak ere ganetzate berako medida azterketara edo nola? Lesakako kirraiko, bai. Oinik badago lesaka bera pikea edo nola? Badago. Beti behar da pixka, bera pike sanoa, Pike sanoa, bine euskarak elegantzen batu hori, beti. Haupa zuen! Irundarri balda hori tropelean, irundarri! Arretiratu zaizkigu ja. Lanera gamerko dira eta... Nik hemen lesakar batzuk ikusten jut, aber norra lesakara altxaskua? Egun
non talde, zatu zaudete? Ongi zaudete? Primeran, nork eraman behar du lekukoa? Ez dakizue? Momentuz falta dugu, berez eraman bartzuna beren zera. Venga, Ah, mira, ya está. Heldu da, non da, hementxe, a ber. Nerea! Bai, urduri baina ongi. Urduri, bai? Bai, Ze ongi, bai? Betaren mentu. Entonces no una gorrita, geratzen kinberatu eta etorri gara emozioak ere, ez? Zerbitzuen bai, haietu berri eta ja mundiate aukera Posten naiz, deus ere, gozatu, bilesker, eta... Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Beratar batzuk ere badiren, hor da beratarra altxaskua. Da igantziarrik bada hemen. Haze gau giro, Igantziar batzuk ere bai. Etxalartarrik bada. elkarrekin gauden aldiro. Arantztarrik badugu. Beti presente, euskararen aldeu da berriro. Haze gau giro, hause bain bizikoza. Ondo ordenatutako kaosa. Gure ametxetako paradoxa. Euskal Herri oso baten poza. Hau bai karroza, berdin zaigun olegilo. Barnetek edo panazio arrigo edo legeitio. Bai gorri edo txandillo, izoztutako olio. Kampingaz kalefakzio, batzuk ez dut ulertuko. Baina ez dugu behar genio, haze gau giro. Elkarrekin gauden aldiro. Beti presente, euskararen aldeu da berriro. Haze gau giro, mendikate honek aikulotuak. Zubitun elbide gorri eta bide galduak. Ez du axola zordu den edo non gauden bihar. Euskararen herri honek ematen digu indar. Da zuekin berriro, herri modunean edestiro. Badaudela horreka motibo, korrikaren olentura higo. Da zuekin berriro, herri modunean edestiro. Badaudelako hamaika motibo, korrikaren olatura higo. Haze gau giro, berdin zaigun olegilo. Barnetek edo panazio arrigo edo legeitio. Bai gorri edo txandillo, izoztutako olio. Kampingaz kalefakzio, batzuk ez dute ulertuko. Baina ez dugu behar genio, haze gau giro. Elkarrekin gauden aldiro. Lesakar batzuk lan iten dute eta baziranera. Presente, euskararen aldeu da berriro. Haze gau giro, haze gau giro. Elkarrekin gauden aldiro. Beti presente, euskararen aldeu da berriro. Haze gau giro. Heldu gara lesakara, txipi txapa, txipi txapa. Txipi txapa, txipi txapa. Hau pazuek, zeien den bila, ze ederra. Mantxo, baurri. Hau pa Mikel gaur batuta biharrean lekukoa. Goti. Jipi japa! Jipi japa! Eta buelteu da, bekatu sasoie, gabak
zerueri begire, da zure marradun minigo nie, amaitu da iunie. Bueno, eta, hola, lesakara unitzere garen ez, hola. Hemengo kantua epatuko dugu pizkazuek animatzeko. Eskerrik asko Lesakako musika bandari eta eskerrik asko Xulu Prinak ere hau batzuek Lesakako sare feminista. Aupa Lesaka! Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Nork izautzen du kanta hau, altxa-altxatuak, nork izautzen du? Aupakaka. Aupa Xulufrinek! Esker mile korrikara batzeagatik eta berriz ere urtero bezala kilometro erosteagatik, aupa zuek! Tipi japa, tipi japa! Sartu favorez eskuinetara, Aupa Xulufrinak guk ere, herri euskaldun eta feminista nahi dugulako aupatzuek eskerrik asko urte oso artean egiten duzuen lan guzti horregatik. Oasi berdea Lesaka, oasi berdea! Eta oasi euskalduna ere bai! Ai, ai, ai! Bakizu letra doiatzen zaitzen. Non posible du laskorte egin eta kantatu erdi Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Aupa Lesaka eta aupa Xulufrinak. Berrira indartxu sartuko gara, Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Goiti zapi more horiek eta goiti lekukoa, aupa zuek, aupa neska. Aupa idoia, altxa lekukoa goiti. Eta hartu transizio kilometroa gozatu momentu bakoitza, pausu bakoitza. Norbaitek gura nahi baldin badu ere, furgonetara urbiltzen alda, Eta lugara ezina, Ez dago goie, tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Venga, Lorea, altxa lekukoa aupatzuek. Kasu! Sartu favorez, eskuineko karrilean denak favorez. Autoak eta bertzerakoak heldu baitira kontrako norabidean. Eta guartzerako argitu egunak atze egun polita, korrikak egazti aupatzuek. Egun polita lasterkaiteko horre, Horai Piedaden goiti ere malda hori egiteko egun polita duzue. Euskaldun honako ez dago malda, ez dago. Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Esker mile Xulufrinek! Zuen elkarte haupa nerea, altxa lekukoa! Eta esker mile erran bezala zerbitzuen elkarteari ere! Duen aportazioa egiteagatik, kilometroan laguntzeagatik, haupa zuek, gora zerbitzuen elkartea! Zer da herri bat, zerbitzurik gabe, zer da herri bat, komertziorik gabe haupa zuek! Gora komertzio txikia eta euskalduna, hoi da behar duguna! Tipi japa, tipi japa! Tipi japa, tipi japa! Eta zer da hurbilago komertzio txikia baino, eta zer da hurbilago euskara baino. Eta hurbiltasun horrek badu bertze puntu bat. Aupa langilea! Tipi japa, tipi japa! Guazen goiti! Aupa Maia! Aupa Maia eta Maria, goiti lekuko haupa zuek! Hartu
lasai, furgoneta zazue gabe gane. Hor eskutatu zuen hori da korrikaren gauzarik preziatuena zuekin batera. Eta hori gabe, ez da iniora ganen. Goxoa. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Jipi-japa! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat ezara, Bidaia berri baten bila. Irautsi ze herri polita zaten euskara, Rolasi iraun batzue, gau palezaka. Galdia lumadi berriaz. Irrintzi zarra hogaztetan, transmisioan egunerokoan, behar dugulako euskara ospotu. Jipi-japa! Gora lesakarrak, eta gora lesakako zerbitzuak, denda kostatuak eta barrekoak. Zerbitzu guztiek dituzu lesakan, ez doike? Fandango berri bat bezala, bidaia berri bat. Zerbitzu haunitz eta hona. Tapata alderi baduzuen. Bai, haupa, mertxe, atxe. Ara. Arropa denda? Ongi etorri korrikara, batu gure gana, batu gure zuge erraldoi ontara. Euskal Herriko karreterak egunez eta gauez zeharkatzen nahi den zuge euskaldune gardelako. Merezi izan duela. Korrikak merezi du, euskarak merezi du. Hau batzue, jipi-japa! Sartu eskuinetara, favorez, sartu eskuinera. Eskerrik asko lezakako zerbitzuen elkarteari hau batzue. Eta hementxe herriko agintariak hau batzue. Lezakako udala. Jipi-japa! Haupa lezakako udala, eskermile zuei ere, korrika batzeagatik, kilometro erosteagatik eta korrika laguntzeagatik, hau batzue. Eta eskermile zuen eguneroko lana euskaraz zineagatik, doike. Haupa ladi, zuen, eneko argine, haupa zuek eta haupa lezakako udala eskerrik asko, herri euskaldun baten alde egiten duzuenako egunero, haupa zuen. Elugara zuen herrira, jipi-japa! Gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak. Elkar lanean arituz lortu dugu aldaketa, orain besta egiteko momentua iritsi da. Zuk ere egin dezakezu jatsa egia garatzeko, trago batetan dezakegu dena gero atxartzeko, hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko. Haupa, doike baiek, esakan euskaraz, nola izan. Txalo, karretera bazterretatik hau batzue, egunon! Tamuga hortzen gainetik. Elugara herrira, pua guztien gainetik, euskaraz garelako hau batzuek haupa lezakako udala eta haupa lezaka! Eta azpien dugun bezala beratarrekin hemen Arkatia dagoela aprobetxatu zizate hortze batzi beharko dugu. Berako Arkatia solastu da, orduan esakako ere solastu beharko da, doike, Jodeu marrona. Ertzerik gabe, herri honetan euskaraz bizitzen garela, euskaraz bizitzen jarraitu nahi dugula. Eta hori, gora lesaka, Nafarroa eta Euskal Herri euskalduna. Hau paraditz, txalo hundi balari xentzat, eskerrik asko! Eta elugara lesakara, eskerrik asko, elkartu zaten guzti horiei! Nor sartu berri da korrikara, venga, altza eskua! Hau batzue! Jipi-japa! Jipi-japa! Muixo handi bat, zarre goitzako kide guztiei, segura ditzen gaituztela! Jipi-japa! Eta zuen
altxatuz, goiti denak eskuek, goiti, guztezkala Euskal Herriak zenbat Euskaldun dauden lesaka, laupa zuen! Guazen, guazen! Heldu gara dira! Lesakan ere! Lesakan ere! Eta dantzara egiten alduzu, Ega, eskua goiti! Opa! Zerbait ikusteko Ongi etorri korrikara! Atu korrikara! Altxo lekuko aldaketa kartela itzinera! Eta ongi etorri! Lesakako eskola, irain eskola! Haupa zuen! Egunon haupa zuen! Altxa lekuko goiti! Jipi japa! Haupa, energia positiboa transmititzen duzuen! Hori ere bagara. Haupa, irain herri eskola eskerrik asko egunero euskaran alde egiten duzuen lan horrengatik haupa zuen! Zergar euskara beraz bagara. Eta txalo bat eskatu nahi datzuet hemen, lekukoaren ondoan, irain eskolako ordezkariak, korrika bat ordean parte hartu duten bi ordezkarietako, txalo bero bat beraietako! Txalo! Ze korrika antolatzeko azkeria bat eta gaitu gara hortxe jotake, eta ez litzateke korrika izanen hemen, bortzinitako korrika bat zorrei eskerrez zanen ez balitz. Haupa zuen! Haupa Lesaka eta gora bortziria! Jipi japa! Jipi japa! Haze giroa! Lasai! Mantxo! Gozatu zuen metro bakotxar! Momentu bakotxar! Eta gero argazkiak baditu zuen korrika.eus horri aldean. Eskolako paretetan patzeko. Gaur eskolan libre doike, ez? Gero, eskola. Haupa Lesaka! Zederra! Zuen herriko karrikak, zuen herriko kaleak, hola jipi japa! Lesakan ere! Mantxo! Orain, errepide handia horatena ganez, denak elkartu gaitezte. Elkarrekin aize gehiago eta aize hobea baikara. Ze jentzertza giberean! Jipi japa! Haupa Lesaka, haupa irain eskola! Esker mile egunero euskaran alde eta euskara ziten duzuen lanangatik. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Lesakan ere euskara garelako! Eta izan nahi dugulako eta izanen garelako haupa zuek! Jipi japa! Maitasun eskutiz baten bide luzea. Siberutikan mende baldera. Mantxo! Junkeraren fandango berri bat bezala. Iraia berri baten bila. Irain herri eskolak altxa lekukoa! Korrika! Arranaren egaldia lumadi berria. Jipi japa! Lesakan ere! Zintzizar bat ahogaztetan. Lesakan ere! Nola erasoaztuko da olako herri polita euskaraz doike? Hartu indarrak, guain igantzi aldera joateko hartu indarrak, mantxo! Jipi japa! Haupa! Azken metroak irain eskolandako! Karrika pollita hauetan! Eta inbentze euskaldun pollinekin! Lekuko aldaketa! Lekuko altzinera! Aldatu lekukoa! Haupa! Haupa, Tatin Mairi Kastola, haupa zuen egunon ongi etorri! Esker mile Lesaka! Korrikari harrera urteagatik goitziak goitzi! Jipi japa!
Jipi-japa, jipi-japa! Atzen girua Eskerbileta Zirumairu Eskastolai. Lekuko antzeagatik, Euskararen lekukoa. Egunero Euskara erakusten, Euskararen alde lanean, hau pasue. Eta lekukoa, Euskara ikasteko apustu egin duten oiei, zuen seme alabak, Euskara bizitzea nahi duzuen oiei, hau pasue zorionak eskerrik asko. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aitu daiela desakaukarriketako jartzuna, Euskal Herri guzia eta mundu guzien. Euskara ofiziala nahi dugulako, lesaka euskalduna nahi dugulako, Nafarro euskalduna, Euskaren euskalduna. Eta zein da hemen da Zirumairuko ikaslea, atxatzen zuazein da hemen? Ikasle txintxona, seguro. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aupa, lasai, lasai. Aupa da Zirumairu ikastola eskerrik asko egunero Euskaran alde egiten duzuen lan guzti horrengatik aupa zuen. Aupa Matxane, angibelean ere lasterka, animo! Eta zubi gaineko ez diguzu dantzatuko da nola? Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Hasiko gara faldan goti, suabe, aupa zuen. Lesakan ere! Lesakan ere! Hemen batzuk tramposo xamarrak. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta hementxe, indartxu, zuen ikastola da hau, da Zirumairu ikastola da hau, nabaritu dadila, aupa zuen! Goiti esku, goiti esku guziak eazen bat! Euskalduntzaren kontatu nahi dugu lesakan zenbat euskalduntzate! Hau zuen! Guazen lesaka, jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aupa zuen, mantxo! Zueko elmartxan, furgoneta bidez togo eta pixkata intzinatu behar du, baina ez da eskapatuko. Euskaraz bizi nahi dugulako lesaka! Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, Eta euskaraz bizi zatelako, bete! oean sartzean, Jipi-japa, jipi-japa! bizitzan jabe, Jipi-japa, jipi-japa! gorde gabe, kaletan, Eta errani dugu berriz ere, lekukoa eskutan, beraien seme alabak, euskaraz bizitzeko apustu egin duten gurasoria, aupa zuen! euskaraz bizi naiz, Zuei esker biziko da euskara, zuei esker ere, jipi-japa, jipi-japa! bizi naiz. Jipi-japa, jipi-japa! bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzu, euskaraz bizi nahi dut goze. Eta badaien korrika, bortziritako bazterren errauetan barna. Mantxo, kilometroak inez. Bat bertxak ibeletik lekukoa pastuz esku. Euskara bezala transmisioa beharrelako. Gurasoetatik seme alabetara. Eskoletan, ikastoletan, hau pasuen. Bizitzan jabe, nortasuna eta izaera Zenbat diote lesaka, zederra, zuen herria euskaraz, lesakan ere! Lesakan ere! Aupa, mantxo, baguzik, jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Haupa lesaka! Eta bai mendate hasiera, Maila bereziko mendatea. Eta hemen lekuko aldaketa da Zirumairu ikastola, mila esker! Eskerbileta Zirumairu ikastola. Eta horri etorri, lesakako txistulariak lideten gai! Bueno, egunon, zer modu zaudete? Baita zuri egunon. Pixko dut nerviostik. Nerviostek, eta bi zaudete bakarrik, ez da inor gehiago etorri behar? Batzuk heldu dire korrikakin ez, batzuk heldu dire. Heldu dire lehenagotikan batzuk eta espero dugu ona eta jetzin urbiltzea gurean Geixo ez izatea. da bakarrik isko. Lesakako txistulari gara. Bai.
Bale, orduan, eta ez dut txisto ekarri? Ez. Zeria da sobera. Ez genion zentzu handirik arautzen, txisto ekartzeri. Lekukoa txisto dena batera, maldagoiti... Exactamente. Maldagoitina hitz importantea. Tokatu zaigu eta... Joan den urtin bezala, por suerte. Ui, hau zer da mezu bat? Bai, kantzako. Favorez, berriz ez. Bueno, dugu erdia, Dugu erdia eta gero dantzataldikin bertzerdia, así que saiatuko gara gure erdia bintzat. Orden erdia izein duzu, Bai, a ber. Ikusko dugu. Gainera, arnasazuek entrenatu duzu, bueno, dantzariek ere, bai, pentsatzen dut, baina zuek ere baduzu, ez? Ikusko dugu. Nola joaten garen maldago. Inen dugu. Hori da, jarrera, bai, daike, bueno, eta berotu duzu edo... Ez, oantxa jotu gara. Urduritasunak ja sartuko datzue... Elkarrizketa da beroketa. Hola, elkarrizketa hauek dire onak berotzeko. Bueno, mila esker eta gozatu. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio, arte. Haupa txistularia, txistuk ez duzu ekarri, baina, bueno, ez diguzu txistulioko gaur. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Txistulariak ere! Txistulariak ere! Eta indarri bali baduzue, beste txalobero bat direndako korrika batzordeko partea bera ere, txalobero bat azken hilabetetako lanagatik, hau pasu! Euskara lauda esan gure pele herria. Haupa lezaka! Handikan baitu korrika kasihera berria. Donostiako tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen duena. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gaur ikastolan igual, telebista patu eta egun osoa korrika ikusten. Erren irakasleari gaur korrika ikusiko dugu. Eta gure mintza erazen okarrogago zen. Gure peletik Bilbora lekuko agirrezen. Izakatea eten gabe, oro blaster guazen. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Agurtu lesakati! Euskaldun den guztiak burua atxabeza. Morenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza. Korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola zabaldua dagon presia bezate. Eta zazpie pastuzio orain etxetik usten nahi direna gozaltzeneko direla nera gamaino findeago. Artxe goxo, kolakau eskutan. Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa konpli bezala Euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak. Amarregun eta gauez korrikata euskara. Euskaldunei eskerrak bizturik Hau, zugarra. parla pollita, Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi, hizkuntza eta herria Jipi japa, jipi japa! berek nahi daukute konprendidazi. Bata Gazteria lezakan, ez daizkela bizi. Haupa, sasoiko gazteria. Eta hemen badugu jendia Euskaldintza aspalditik ari zaiguna korrikan aspaldi dana laguntzaile. Adibidez, Eduardo Konde, txalo bat Eduardori! Haupa, Eduardo! Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata. Zuek taldetxo bat, nortu zate? Lesakako dantzataldea. Lesakako dantzataldea, eta zuek bakarri zate taldekoak edo? Ez, falta da jendia. Beste direla hori. Eta iritsiko diren baino eta gehiago. Aietuko diren. Bai, ez, bueno, eta lekukoa denen arken eramango duzu edo? Bueno, ni kartuko dut hasieran, gero bai, denak, joanen gara pasatzen. Eta lekuko eramatea ze sensazio ematen du edo, edo igual ez da lehenbiziko aldia, ez dakit?
Ez da ere bizkaldia, minio ona, konten. Horrek erran nahi du, aguantatu behar duzula kilometro guzie? Bai, eskerrak erdia dela bakarra. Gainera maldagoiti, ez dakit. Baina, bueno, zuek dantzariek zate eta ja entrenatuk egongo zate, ez? Arnasa ez duzu galduko eta holako, akaso dantza ere inen duzu, Aurten nahiko korrika ditik maldagoiti. Bai, ez, lasterka itea maldagoiti ez da erresa. Gainera erran digote eta gatzegula maldariko kernago antxe bertan, hasi que animuk ez dakit nola daude. Ba, inen duzu errez, eta gainera konturatu orduko ja, igual 2 kilometro inak izan duzu. Zaitu ditzen. Ez duzu esperantzai? Handik bai, nik usten datzuen sasoian zaudetela eta ongi entrenatuk zauzela, Eskertzen da. Bueno, orduan hemendik 2 kilometrotara berriz ere elkar ikusiko dugu. Igantzin ikusiko. Eta igantzin gozaria? Ez. Gero buelta oinez. Buelta manda baiti eta baina ez ongi, ez? Bueno, ba, mi esker eta gozatu. Denok korrikara. Aupa txistulari. Eta lekuko aldaketa, eskerrik asko lesakako txistulariek. Euskara da korrikara. Aupa, ongi etorri korrikara. Ongi etorri, Tantirumairu dantza talde aupa zuek egunon! Txalo, Tantirumairu dantza taldeari! Eta dantza bati nahi bauzue, zok eskatu kantua eta agupatuko dugu, Ez dago presai. Zer sasoia? Lesakan bada sasoia, Koloretako ametsak. Bueno, orduan kantatu beharko dugu igual, Musika itzaliko dugu eta kantatuko dugu. Kantatuko dugu, Paolari! Vale. Musika itzatzen badute kantatuko dugu. Venga, ba. 1, 2 eta 3. Zorionak zuri, zorionak Aupa! Txalo! Aunitzurtez Paola! Aunitzurtez Paola atarratzetik korrikan dagona furgonetan! Eskerrik asko, Paola! Eta gauztu sasoia, maldagoiti, maldatzarra huetan eta zorionak zuri kantatzen. Ezin ditu diskutatu, zu ikusitako. Aupa! Hanka eta eskuetan, Jipi japa! nire bihotza Jipi japa! Eta beratarri gelditzen alda oinik pelotoian. Badire batzu. Hemen lesakarrak eta igantziarrak ere batzu, Altxa esku igantziarrak! Aupa igantzi gero gozaria baduzu igantzin, Mantxo. Artu tranqui malda, gozatu zuen kilometroan. Aupa Tantirumairu dantza taldea, amai etxaso miren, ane, bai hili deusio batzue. Zuen aurpegiek transmititzen duten alaitasun horrekin urrungaren da euskara. Gelditzen zaigu itarriko jueritako. Jipi japa! Jipi japa! Mantxo. Furgoneta ezin kasuik, zuek duzue lekukoa. Zuek zate korrikaren bizkarrezurra momentu honetan. Hala, pankartak endu dute, eraz, korrikalari guztiak lekukoaren ondora, lekukoaren gibeletik doike. Malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri garoko gara. Aupa, Tantirumairu dantza taldea, mantxo! Izan bat, egin bat, Jipi japa! bateta batzuk gara, Gora utziriak euskalduna! Eko ekilibristak, zu irenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Aupa! Goiti eskue! Aupa
Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Atera gara, kultura atera gara, herrizeri garoko gara. Egunon. Ze, korrika ikusten nahi zineten non zagon eta Bai. dago edo? Beran deldu den, da noiz heldu den? Eta puntol heldu da? Ez. Baina zire ja beratik ibiltzen hasi dire bastante, lesak aldera. Oi, man saldo dire orduan. Bai, ez dakit, ordu lorden bado beranduzko ikusitut, jo ez dakit, baina ari gara pixko dola ikusten, zimaz. Eta zuek zeinen kilometroain bar duz hemen, bi bakarrik ikusten datzuet? Gora, igantziko biltoki elkarteko. Bai, hemen, sozialeko. Eta elkartea bi bakarrik osatzen dute, ez doike? Ez, honitzez gehiago, minio, juntakik hemen gu bakarrik hartu gara, eta bueno, oin irugarna jautsi barra da, oin heldu da jendia baita ere, ezkenik baina denbora badugu. Bai, eta gainera berandu heldu denez, igual jendea ernatzeko ere asti emanen dio. Ba, eta gero aparte, gaztik guzi ditugu horbeian, eta horik ere puntatuko den ikuste gai. Malda goiti heldu dire eta ailegatuko dire? Guk ere badugu, Guk ere badugu Malda puska bat. Pixko badugu, bai. Ez gara, hori, xelaien hilbarrak. Baina igual gero elkartean gosari eder bat prestatuko duzu, ze? Daukigu hori, estankun bada, ez? Zortzietan badugu igantzeko estankun gosaria eta antxen gedituke gosaltzen nahi, segurenik. Malda goiti, baina merezi du, ez? Gero bukaera hon bat. Bai, hombre hori bai, tripa beti behar da, bertzen naz, bai, gozaldu gabe torri izan dira honitzere goizin goiz jakita eta horik ere gozaltzera, bai, badakizu. Bale, bueno, eta orduan zuek lekukoa eramango duzue, pentsatzen dut, zuek hemen zaudete, zuek eramango duzue, eta ze sensazio lekukoakin? Ez gure pixkot, betikoa, nervi pixkot eta gutxi ego, azken urte honitzez nik ez dut erami beden, ez dakik ikizma erandoke? Ez, nik ez dut ondaino erami. Ez dut bilundu nahi amia? Orduan, lehenbiziko aldie? Ez, nik ez dut lekukurik eran barrunak. Pasako di betikoa, pasako di. Hartu barko duzu? Kriston peleik egitun. Bai. Dardi jokata nahi dudara. Nik. Bueno, bertzera elkarrekin. Elkarrekin. Egin dut betea. Bai. Bueno, hoxen, ongi pasatu, gozatu, animo maldakin, Eskerrik asko. Eta gozatuko zari ere bai. Bai, venga, mila esker. Mila esker zabei. Aio. Izan da, egin batzuk eta batik denok bat eta batzuk gara onara, euskara bat mundu alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Euskara, jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Eta hastien aipatu dugu, baina honetxe duzuen nahi, korrika batzordean ibili dena, azken hilabete hauetan lanean, eta eta Maiana ere bai hor dago, niretean, horretxe ikusi dut. Aupa Maiana, beste txalo bat honetako. Ekida izan delako. Aze gazteria igantzin, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta kexari bali maduzu, malda goiti tokatu zaizuelako kilometroa, naitz eta Maiana erran, Opa, ongi etorri igantzin! Ongi etorri korrikara! Ongi etorri zuen herrira! Eta bastardar korrikalariak hortzu segitzen duen garrastatik oinik, Tasoiko. Igantzin ere! Mikel Oñez gehienetan, Pepe eta Igantzin ere! Mohamed lanetik bueltan, Zeru ez gandira azte buruko ekintadiek, ongi? Hizkuntzaren bideetan, eta gero osari baduzu, Guretako pixkat ez dut izanen? Kariketan korrika, kariketan doa euskara, kariketan korrika, kariketan doa mundua, kariketan korrika, kariketan doa euskara, Egunon.
mozadete? Ongi, urduri. Urduri? Bai, bai, loikin gabe, bai, kosta zait loitea. Korrika bat zetorlata. Lokartuko zinen beldurrez edo? Bai, literalmente bai. Eta orain non da bile? Ez, orain hain ez ikusten Hernanikoa ze, izatez Hernani erran naiz eta ez naiz jun, eta ikusten jendia eta eixe, komentatzen. Toki guztitan ezin egon, ez? Oida, lore egin bardala. Bai, eta, bueno, korrikak izaten du, hola, toki desberdinetaragan eta lasterriteko zekin duzuen nonbaitera laster, edo lehenbiziko eguna duzue? Bai, nik Iruinen inun iganean. Ni lehenbizko eguna eta ero Bilbonera aprobetxatuko dut, orduan atope. Hola, inbehar da laster, eta hemen ze kilometro daukezu zuek? Ez daukau kilometrorik, ingo dugu hemen hasi. Eta posible. Bakarren bat markatu bada ba? Bai. Baina... Sorpresa? Bai. Bueno, izu, denak ongi dire, ez? Bai. Bakarren bat falta baldin bada, igual zuek lekuko ere hartuko duzu, eh? Bueno, uste baigu, Ze horea da, eh? Joder, kristona. Bueno, hoxen, ongi berotu, ze denak harpatzen duzun, lagunek eta harpatzen duzun, eta gero lagunek zu harpatzen datzuten. Oida. Bueno, mi esker. Venga. Ale, aio. Jipi japa! Malagoiti ere! Malagoiti ere! Oike, Malagoiti euskaraz beti. Eta Malagoiti ere bai, Zelaian ere bai. Eta gozaria zer duzten, tokin orain? Eta gero lanera edo ez, libre. Korrika besta nazionala eta marko luke Euskal Herrien. Korrikako 10 egunak besta nazionala. Eta hemen dugu, Lexakako mendilasterretako irabazlea. Euskaraztua pausoa. Bere ritmon ez gara joan. Ez eman lekuko Lexakako mendilasterretako irabazleari, favore. Euskara herrian dago, Euskaraz mundu osoa. Kariketan korrika, kariketan doa Euskara. Kariketan korrika, kariketan doa mundua. Kariketan korrika, kariketan doa Euskara. Bitokin ere! Kariketan doa mundua. Bitokin ere! Zugan bada. Opa! Eta bidea zen bazara. Mundua da Euskara. Zatoz mundu bat korrikara. Kantatu dezago. Oba, goiti eskua! Opa zuen! Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Kantatu dezago. Zure herrira, zatozena. Aize luzate. Aurpegi honak ikuste ditut hemendik, eh? Jipi japa! Jipi japa! Arkondari! Astuak ere jipi japa korrika erraten du. Astua ere Euskaran alde! Zer moduz? Ongi, oi, ahotxik gabe, eh? Bai. Orduan, korrikako oiua iteko pixket gaizki, ez, eh? Bai, bueno, alarin jenta. Oida jarrera, bai doike. Eta zuek, nongoak zate? Igantziko. Igantzikoak, eta noraraino bar duzu laster? Nik arratino, bakaio fabrikaino. Araino bar duzu, eta hemen ikusten dut pixket maldagoiti duzu, eh? Bai. Entrenatu duzu? Bueno, txikila, baina nostaz jazan antelaski, erkiroltakoki. Errikiroltzalea zara? Bai. Orduen igual urdazu biraino ere ailegatuko zara lasterka? Hori konprobatzen barra da. Bueno, inen dugu gauza bat, nigango naiz urdazu biraino, eta han behiretuko dut ia iristen zaren, bale? Bale. Orduen, tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, korrika! Hau pasu, mi esker eta urdazu biraino, eh? Ongi pasa, mi esker. Aio! Aio! Nola ba, igantziko astoenaz bastuko dire. Euskaraz doike.
Bueno, hauek zer dira, igantziko lurrak edo lesakakoak. Bai, igantzi ez? Dena etxeko. Lesaka zer da, bai, igantziko hau zu, Ere industriala. Jipi japa. Apa, ende! Aida maldakitzen ja, Portu polita hau, Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren, dida gure artien, sortu zan rollo txuen. Eta istente atrako zaiko eguzki ere. Bueno, zuera aurpegiekin ja, eguzkien parean iziratzen duzue. Mirase, parakia, upatzue, zerri polita guria. Euskaraz, polita gogoetika, jipi japa. Jipi japa. Jipi japa! Maldagoiti, mantxo! Euskara ere hola tokatzen zaio ibiltzea batzutan, maldagoiti. Nahi baino gehiagotan, baino atratzen ditu portu guztiak, aitzinera. Guri esker, zuei esker. Lagarri, mantxo transmisioa. Hemen eduzen txibu igartziko batetxo konpatzen nogieto horri. Txalo, eduzen jende guztiari. Hauek abilak izan dire, hauek maldabeiti hasi dire, hauek baiak. Aupa, listo, Pina irureunto baitamo. Agotxik gabe zaude? Bai. Ai, ama, ordan ezin duzu... Ez. Baduzu, agotxa. Bai, noski. Lekuko eraman behar duzu? Guztuen baiate, ez dakit. A ber. Utxiko jozue? Imardu, hola, pixkat, banatuta. Denen artean inbar duzue. Bai. Bueno, eta zuek, ze kilometro inbar duzue? Zeinena da kilometro hau? Bueno, hau igantziko udalana da, 1335. Eta hemen igantziko talde desberdinak hartzen du parte, herriraino, eta... Eta igual pixka gehiago. Bai, suertatzen dana. Bai, ez? Gero gainera, gozarila dugu itxoiten hor herriko ostatun, beraz, asko ezin gara alden du. Bueno, baina lehenbiziko gozea behar da. Bai, baina hemendik arat, inen dugu. Bai, inen duzue? Nik uste baiet. Bai, gainera ingoiz ernatuta, Hori da. Baina gozaldu gabe, harin ibiltzeko gain da. Bale, maldagoiti gateko arazoik ez orduan. Bai. Bueno, eta orduan kilometro bat eta bale? Ez, pixka gaixio, herriraino, pixka atzeatzea, bino. Bale, gainera korrikak beti, ez? Eramaten datzu kilometro gehiago ikera, ez? Emozioa eta, bai. Eta lekuko eramatea, ze horea, ez? Bai, egia esan bai. Denen artean moldatuko zate edo borroka izanen duzu igual? Ez, moldatuko gara. Gai, zibilizatuak eta... Bueno. Hoi hona da Euskaldunek zibilizatu garela, beharrik. Bueno, izu, mil esker, galdera hori entzuteagatik eta gozatu. Eskerrik asko. Esker. Aio, nosegi. Bagutzi beti, eskerrik asko biztoki, dionko biztoki. Galekuko aldaketa. Igantziko udala. Herriko agintariak herriko errepresentazioa. Txalo fuerte bat, igantziko udalari. Haupa igantziko udala esker bide bertze behinire korrikan parte hartzeagatik. Eta alkatea zein dugu. Ez dago, lo dago. Badu holako ohitura bat, alkateari hitz batzuk apurtzeko, errazteko eta... Baina, ez badima dago, ez dago. Igantzi nere! Euskararen alde gotetik egitera pastu behar garelako. Igantzi nere euskaraz! Igantzi nere!
Eta hemen bertze bat horrekide badugu. Hementxe, aintzineko lerroan. Txalo bero bat denetako, edurrenako txalo bat. Opa, astindu lekukoa gustora. Arrotu lekukoa. Eta zinegotzi ere bai. Ba orduan, alkatea ez dago, baina zinegotzi bat igatxean dozkegu solaz batu. Misture matutzi beharko dire zinegotziak igantziko herritarrei, ez? Lekukoa bertze bati pasatzen duzulai. Aupa, hitz batzuk! Bueno, aupa, igantzi, azken txauan enekoan lagoitzen. Animo ja gainbera eta disfrutatu pila. Aupa, igantzi eta euskara, gora! Eskerrik asko, aupa zuen! Jipi japa! Jipi japa! Esku lekuko atarratzetik Bilboraino! Aupa korrika, jipi japa! Olako ordezkariekin badu etorkizuna igantzik, Aupa, orain bai manda baiti. Gosaria ongi irabazia duzue. Eguzkiare ateri zaigu, zederra hola esnatzia, zederra zuen herria hola ikusti aupa igantzi, nere! Igantzi, nere! Olako herri pollitan ez duzu leku egizain bat bastandar baten dako, ez? Hola, etxe pollidoa dola eguzkitara begire. Aupa, txalo! Ongi etorri korrikara igantziarra! Mantxo! Mantxo, utzi espazio pixkat. Ongi etorri eta egunon, korrikara elkartu zaten guziri aupa zuek, txalo! Astelena biharamun, ezinez lertzean nago. Astelena bihar izanen dutena zuen hanke. Ezin dut gehiago. Jipi japa! Jipi japa! Eta eguneko lehendabiziko eguzki izpiek hortxe zuendako. Eta guretako ere bai. Gogoratzeko. Mira ze politaz duen herria! Jipi japa! Igantzi nere! Igantzi nere! Ikasketak astu ditut neskak. Haze momentu joa! Farra hon bat botatzeko aitzakirik. Eta lekuko aldaketa segidan altxalekukoa. Aprobetxatu azken momentua. Eskermile igantziko udalai berriz ere. Eskermile ediziono bezala korrika laguntzeagatik eta horre boteagatik. Hau partue. Txalo bero bat igantziko udala. Txalo! Segidan elkartuko zaizkigun lagunari. Zantzia pizko bat utzi. Hola, ongi etorri. Jipi japa! Opa, guazi, mantxo! Lasai! Eta horreko kilometroa igantziko eskola biztoki txiki eta guraso elkartena. Aupa zuen, txalo, aupa zuen! Olako gaztiki etorkizuna igantzin, Aupa gaztik! Altxalekukoa! Gotxi! Gotxi lekuko eta gotxi euskara! Eta gotxi bihotzak ere!
Ongi? Bai, zaudete urduri, ez lo, ez deus. Urduri, bai. Bai, gozaldu duzu fuerte, lasterriteko edo... Ai, ama, gozaldu gabe? Zuek gozaldu duzu, Eta gozaldu gabe kapazak izango zaten lasterriteko? Ba, seguro? Gero igual izango duzu gozari berexien bat edo prestatu, edo ez? Eta eskolara ere gozaldu gabe? Ostras! Egun guztia gozaldu gabe? Jan gabe? Eskolan bai gozalduko duzue edo jango duzu zerbait, indarrak hartuko duzue? Orduan atzo fuertea faldu ertzate. Bai? Ahotsak prest? Bai? Gorputza prest? Bai? Konprobatuko dugu? Bai? Tipi-tapa, tipi-tapa? Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa? Korrika! Hortiago, tipi-tapa, tipi-tapa? Korrika! Ona, bai, ahotsak prest duzue. Bueno, mi esker eta gozatu, gozari gabe noraraino iristen zaten. Aio? Igantzin ere, euskaraz bizi nahi dugulako. Igantzin ere! Igantzin ere! Nola zoaztertatik Igantzi? Euskara doik, Eta ongi etorriak ere, gurera hurbiltzen direnak bizitzera, eta euskara hurbiltzeko pausua ematen duten horiek. Denak ongi etorriak dira, euskararen uniberso txikiontan. Azken urtetan, gero eta gehiago urbiltzeko eta postekoa delako. Hau Igantzi balda beti, macho mancho, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa Igantzi, egun onden ere! Hemen da korrika eta ratzetik Bilboko bidean. Igantziko karriketa barna, haute bisita Igantziri. Bertza unitzetan bezala, ongi etorri korrikara eta eskermile korrikan parte hartzeagatik Aibertze Igantziarri. Aibertze Igantziarri, Aibertze lesakar, beratar, bortziriar, azken finean, euskaldun. Aupa Igantzi! Ernatuko ditugu bizilagun guztiak! Jipi japa, jipi japa! Hola, hola! Jipi japa! Eta hemen Igantziko eskolako ikasleak gauzatuen! Txalo, txalo zuentzak! Gaur gero eskolan, korrika patu, telebistan eta horri behira. Zuen kilometro guztiak. Egunon! Zer zaudete? Ongi? Gozaldu duzu, Ez! Zuek ere ez? Gozaldu gabe korrika itera? Bai! Hau martxenogako azaten Igantzin, Bueno, eta ze kilometro da, hombre? Kilometroa da? Eskola eta biltokitik. Eskola eta biltokitik, eta zuek ere lekuko? Bai! Eta nola inbitzen zazketan, edo nola inbitzen? Bai, eskolin, zazketa eta estimulaz Eta eskuko eraman behar duzuenak, nerviostok zaudete? Ez, lasai! Euskara garapetoa, korrika kopetoa salgai, 6 eurotan. Gainera hemen maldabetik duzuen Euskara garapetoa, korrika kopetoa Aldapan! Aldapan bera orai, Aldapan beti orai! Eta lekuko laneta, haupa! Ongi etorri eskerrik asko Igantzi! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Zeintzarra, zederra goiz goizetik, hau batzuen! Igantzin ere! Igantzin ere! Etxean ez da inor gelitu nik uste, denak hemen atratzate karrikera. Igantzi guztia, karriketan behiti lasterka!
Haupa, goitilekukoa. Haupa zuen. Eta agurtu kamera, horra idea Euskal Herritik zuen begira. Hauek dira igantzikoak, igantziko euskaldunak. Hauek dira igantziko eskolako ikasleak, haupa igantziko eskola! Txalo, txalo, agurtu! Eta gora eskola txikiak. Txiki eta hundi aldi berean. Eta oroitu euskara ez dela eskolan akitzen, eskolan hasi bertzek ez da egiten, bale? Karriker lagun artean, badugun altxorra hau, ze polita den euskara. Igantziko euskara. Ikusiko dugu aberritarrik gelditzen zaizuen. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Zein dartxu zaudeten igantziarrak haupa zue. Mantxo, mantxo, pauzi, pauzi, polliki, polliki, berrizaunera. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Haupa zuen, mantxo, mantxo, malde beti, haupa igantzi. Eta hemen igantziarren artean lastean, hortxe dugu igantzira bizitzera torri eta bere burua euskaldun duzuen bat, Kristina, txalo bero bat beretako. Haupa, eta ongi etorri euskararen mundura, ongi etorri euskarara, eta gora zu bezalako pertsonak. Ongi etorri euskara ikastenak. Eren ugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura. Santa Grazitikan, igantzira. Atarratzetikan, Santa Grazitikan. Baina kantuak Santa Grazi erraten baitu. Egon zineten atarratzen edo nola? Nor egon zen atarratzen? Ba, hor bat, haupa zu. Egie edo. Nor egonen da Bilbon. Ior! Igantzi bai. Igantzin egotea importantea. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Tranquil, tranquil. Furgoneta ez da eskapatuko. Aurten Arantzatik ez da pasatzen korrika. Eginen dugu oiun fuerte Arantzatik aditzeko. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau batzuek zesan roia. Egiari zor, Arantzatik ez da inoiz pasatu, baina bueno, gero Arantzarrak horregonen dira parte hartzen. Zai xamarra Arantzatik. Egunon. Bien, peto. Oso ondo, ilusionatuak, pixkat urduri, baina oso ondo. Hemen, nire galdera da nongo kilometroa egingo dugu. 1237 kilometroa. Eta zeinena da? Berak erosi du? Bai, irrisarrilanek erosi du. Eta hau baxi du gurekin. Eta irrisarritik eskapo etorri da edo zuekin batera bueltatuko da? Gurekin, unero taldearekin, lankide guztiekin, momentu hau bizitzeko askorekin, ilusioz, entrenatu dugu baita. Eta hori, ilusio handiarekin egia esan. Ongi, horren, entrenatu baldin baduzu, akaso kilometro bat baino gehiago ere egingo duzu, ez da? Bueno, saiatuko gara kilometroa osoa egiten. Basi, hori, entrenatu dugu ere bai, eta egingo dugu ilusioarekin, bai. Bueno, pentsatzen dut lagundu beharko diozuela basiri, ez? Azkenean ez dago itua irrisarrilanetik kanpora joaten, ez? Eta lagundu beharko diozuela. Bai, poliki egingo dugu, eta disfrutatuko dugu asko, benetan esan, bera enteratzean korrika zegoela, hemendikan pasatzen zela, bera gokin eta naizula, eta hemen txekaude. Pozten naiz, talde guztia edo talde handi zati bat daukazu hemen, gozatu eta segi entrenatzen euskaraz mingaina. Hori da, euskararen alde. Hori da. Eta euskaraz irrisarri egingo dugu, ezta? Hori da, batez ere. Bueno, mil esker, eta haupa baxi, animo? Agora euskara, animo. Horretatikan Zemelekuko aldaketa! Larruzera ikitako milaka. Hau
Aupa, lekuko aldaketa, eskermile. Eskermile aurten, Irisarrilan zuek ere, korrikara parte hartu zatelako, kilometroa parte hartzera, eskertzen da ongi etorriak, parte hartzen duzen guztiak, bai lehenagokoak, bai berriek, denendako dago lekue, Euskararen itxasontzik ikiuntan. Haupa zuek, gora Irisarrilan, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Zea itzakia hona deskansatzeko, Hartu ikarra, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta gorila honen gola du izena. Basi ere euskara zaida doik, Aurpegi euskalduna du, bai, egerra. Opa, Basi! Basi ere! Basi ere! Aupa, Irisarrilan! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Sartu favorez eskuileko errailean, favorez, autoak goiti tortzen aldirelako. Jipi japa, jipi japa! Haupa, guazen! Egun sentian! Egun senti ederra hemen Irisarriko lagunekin. Basik badu sasoia, Haupa, Basi. Haupa, haupa. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa zue! Baguzi, hartu, martxa! Aupa, Irisarri! Gozatu zuen kilometroaz. Egun senti ederruntaz. Aupa, Irisarri, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa, Basi! Gaur Irisarrin beste egun hartu duzu edo nola? Gero lanera. Aupa! Gero argazkiak izanen dituzu ikusgai korrikaren gorri aldean. Eta arantzatik ez da pasatzen korrika, bino arantzarri balda hemen! Altxe esku arantzarrak aupazuen! Orain batzuk eta gero gehiago izanen dira. Igantziarri gelditzen da edo, Aupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Irisarri nere! Irisarri nere! Aupa, Irisarri! Basik ongi gozaldu du gaur, Aurrez aurre ikustean barnesuak. Zer maten dio ze gozatzeko Basiri? Bananak! Datzen bat min, datzen bat gau, loen barik, zenbat musu. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa zuen! Baguzi, polliki, berritzaunera igaztiko bentatara! Aupa, berritzau! Nor da hemen berritzaukua? Bada, jodia, jipi japa! Jipi japa! Samin dut
gorrotoz betetzen nau, zenbat negar, ta zenbat min, ta zenbat gau, loen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat malko, maite zaitu dalako zugabe. Irrizarri nere! Irrizarri nere! Eta hortxe kamaratik ikusten nahi den gainerako euskaldun guztiei jakin dezatela bentxe erantzima dagoela Irrizarri izeneko parke bat, hainbat atrakzioekin eta hortxe. Ongi etorriak izanen direla tortzera animatzen bali madire. Haupe Irrizarri! Zenbat negar, ta zenbat min, ta zenbat gau, loen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat marko. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Basi ere! Basi ere! Aupa basi, Ostras. Igual Bilboraino jatuko zaiku, martxo guntan. Gero dutxa bat hartu beharko du. Lehenbiziko aldia du basik korrikan lasterka edo nola? Bai. Lehenbiziko aldia. Hace estrenua. Entrenatu izanen du igual pixkeak. Aupa neska! Eta hemen hainbertze jende ze gaur denek libre hartu duzu edo? Lan eta eskoletan edo? Gero lanera? Ongi. Gaur baduzu aitzakia lan pixka gutixago egiteko. Zuek lasai, furgoneta ez da eskapatuko. Aupa basi! Kontu, kontu lekukoa fuerte! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Urrunda iragana, ta urrunda geroa, betira gana izango den. Guaindik ere indartxu zaudete, Zure oroimen hau. Maldabeiti baita, maldabeiti. Goizeko lanbroan, kantua bezala. Zure irria, zure ilea urru. Ara, hasi dira lanztarrak agertzen. Kasu. Eramango dikudan. hemen karretera bazterrin arantzarrak! Txalo, txalo arantzarrari! Ongi, pixket lo igual. Ez, pixkot. Urduri? Bai. Gozan duzu? Bai. Bai, indarrak hartu duzu, bueno, malda behiti erreix, ez? Horaino gatean duzu? Ez daki. Zumbila aldera lehenbizo kilometroa. Noraino? Zumbila aldera, ez? Eta Zumbilaraino? Ez. Horik igual bai. Bai? Zumbilaraino bakarren bat. Bueno, ez dut galdetu baino, zeinen kilometroa dau? Ekaitza elkartea eta Ah, bale, orduan elkar banatzen duzue kilometroa, ez? Bai. Eta, bueno, lekukoa norek eramango du? Inoz? Bakarrik joango da? Ai, hemen altxat, a ber, hemen altxatu dago norek. Bai, eta noiz baita eraman duzurenago edo lehenbiziko aldia da? Bai, hemen guan dela bit. Ah, orduan ja, baduzu esperientzie eta ez da bezberria. Ah, dira, mentxu! Hore bat esako da, ez, eramatea lekukoa. Ama. Gogo txiki.
Bai, berotu eta... Bueno, mila esker, ale, ongi pasa, jaio! Esker mila Irisarri, korrikaren familia untara urbitzeagatik. Ia, neska mesedez lekukoaren atxetik, bai? Esker mila Irisarri eran bezala. Eta ongi etorri Aranztarrak, ongi etorri korrikara Aranztarrak! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ekaitza eta gazta asamblada, ez dala? Ekaitza zuen, edo gazta asamblada. Oia! Beti gazte, lesakarrak bezala, beti gazte. Arantzan ere! Arantzan ere! Doike Arantzan, nola inen dute? Arantza izanen da Euskal Herriko herririk euskaldunenetakoa. Eta hala izaten segitu bezala, arnasgune izaten. Venga, Arantza, irautsi, sartxu heldu zatela, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Gero orain pixkat dekatu eta gero indarrak hartzeko Pablonean gozariko eskor bati. Ez dakik gaur Pablonea irekia egonen den, baino. Gero erekia. Hortxe goxo, kafe bat bit tortilla pixkatekin da. Opa Pablonea, ostatu euskalduna, Dios, gora zuen. Eta ekaitzakoak ere, hortxe sasoiko torritezkigu, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Basik segitzen du hangi belartan lasterka. Ez da nekatu doike. Korrikak ematen duen indarra, bizten duen ilusioa. Eta hoi zuei esker, Aipertza jendek parte hartuta, aste arte buruzuri bat, eta hemen jendea goizeko lauetatik aintzi, lasterka, goizeko bortzetatik aintzi. Batema bada eta errazatik heldu dena, Bai, hor, ikusten dut batzuk. Bertze batzuk hasi berri, baina bueno, korrikan ez du importa 20 kilometroin edo bat, 200 metro edo 20 metro, parte hartzea da importantena, eta gero korrikan parte hartzeaz gain, gure egunerokoan eskola solastea. Euskarari horrek matemaitu indarra. Hemen bortziri guztitako jendia bada, Nor da Arantzarra hemen gotxi eskua? Nor da Igartziarra hemen? Lesakarrik bada? Beratarrik gelditzen dago haini. Eta etxalartarrik? Etxalartarrik ez da. Batzuk horatu dute eskua lau aldiz. Bortziritan ere, euskaraz bizi garelako eta biziko garelako. Haupa Lorea eta Aimar, haupa zuen, altxalekukua. Bueno, azte egin gaztea asambladakoak eta hauek izanen dire ekaitzakoak, hauek ez dira ingazteak. Haupa zuen, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau txarra eder lojoe begira, pulsazioak ongi edo nola. Haupa Arantza! Aztik ere arrotu zaizkigu. Noiztoita zilarko du korrikak Arantzan, edo ze? Hemendik, aprobetxatuko dugu... Kamara badela. Hoxe, eta eskatuko dugu korrika az daia ondo Galiz Nafarroan azten delaik Arantzan. Haupa Arantza! Haupa Arantza! Lekua gauza aparkatzeko da nola? Berriztaunetik batuko ditugu autobusak edo. Berriztaunen ere aparkatzeko tokia unitzik ez da, Haupa egin! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arantzan ere! Mantxo! Haupa Katxi!
Aimar, kasu, zapatinen soka. Kasu mundurkatu gabe. Orain ja ez da sekretu, mundurkatzen bazate Euskal Herri guztiak guztuetan duzte. Eta erranen dute, ara, Aimar mundurkatu da. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau parantza! Herria hutsa utzi zanen duzu, denak erutzate. Arantzar gehiago. Ongi etorri txiar korrikara. Ongi etorri denei korrikara. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Haupa zuek. Gora arantza euskalduna. Bueno, bertze arantzarik ez da, badago bat eta bakarra euskalduna. Zorionez. Eta igantzi ere bai. Lehen erran dute igantzi errek arantza igantziko gauzoa dela, ez dakit. Haitu duzuen. YouTubeen agertu da. Amaika telebistan ere bai. Hau parantza. Kasu ziluekin, hemendik aitzi. Kasu zuen zangoei eta erori gabe. Mantxo. Iepare! Haupa gallin, bertxotan fin, korrikan fin! Txalo bat gallineri! Eta bertxoren bat botan ega duzu ere mendago mikro, Furgonetatik. Eta haupa lekuko aldaketa, arantzako herri eskola eukatuen, barazita hitza! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Gaur eskolara pixka beratu xagoa bertzategoak. Gaur egun beresia da beste eguna bertzinetan. Euskararen festa! Ze besta pollita goin euskara baino. Nor da hemen arantzako eskolako ikasle, altxatu eskua, nor da? Zenbat ikasle arantzako eskolan hau batzuek, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta denak torrizate eskolako guztiak edo nola. Batzuk lo ikusten dira. Eta beste batzuk daiko dira bat, telebistak ikusten. Agurtu zuen ikaskidea. Agurtuko ditugu! Egunon! Gozaltzen ari zareten aranztarrak, egunon! Zuek gozaldu duzue? Zugaitike! Eta gaur, gero gozaldu eta eskolan. Eta eskolan, batu telebista eta segiko dira ikusten. Gaur irakerrari berdin gozaio. Eskatu favorez, tutiko dakuzue, korrika ikusten gaur. Barazita hitza, gozi lekukua! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta hola, indarron historikoa izate, inen dugola josteta pixka bat, bale? Orduan, denak jautsiko gara, beiti, eta bat biru erran eta animaleko saltoa. Beiti, bat bita iru! Hau parantza! Kasai, Urmarka ez da garriztu gabe. Guztuen erritmora! Heldu korrikari, heldu! Heldu euskarari! Arantzako euskara xarmangarri hori. Arantzko euskara! Oida, arantzko euskara! Bat eta bakarra da arantzakoa, Ion ez da lako euskara izolazten. Hai politik, denak dira politak, baina arantzakoa berexia. Bokal gutxi erabiltzen dituzue, baina... Zue gainera korrika bikoitza, hortzilin korrika txikia! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ea arantza noiz hasiko den arantzan korrika, Berriz ere eskatzen dugu, aste hon eskatu dugu, eta... Korrikako antolakuntzai favorez, arantzarrek exigitzen dute korrika arantzan hastea. Ez da eskaera baina, hori da exigentzia.
hemen aurpegi zaunek, nola ez Arantzako aterpekoak, edizioro bezala korrika laguntzen lekuko eskutan, eta lekuko eskutan egunero, eta... Egunon, eskak? Egunon. Zer modu zaudete? Bi, igual urduri? Pizkot. Bai? Zeinen kilometroa behar duzu zuek? Arantzako direnak. Eskola bukatu arte. Hori, baina gaitzelka artekuna eta eskolako kilometro arte. Eta lekuko eramango duzu edo... Ez. Ez duzu zertek izan? Aurten ez, erran duzu, bertzen noiz baita eraman duzu? Bai. Eta zer moduzkoa izan zen esperientzia? Ongi, ondo. Urduritu zinen igual gehiago? Bai. Erresa izan zen kilometro goze... Bai. Baina erdi eta erdia. Dela erdioan, torne errezu. Gainera, malda behiti, beti tokatzen zaizu malda behiti edo ez? Ez, bat zen goti, neguti gota. Eta lekuko eraman zen honean? Zelaia zen. Hori zelaia. Nahiko erresa orduen. Bueno, eta ze, berotu duzu edo... Bai, bueno. Edo ez da beharrik? Ez. Ez da beharrik? Errexi iten duzu zuek? Bai. Bueno, naski hurbiltzen hasi da norbait, ongi berotu, gero lesiorik eta ez izateko, eta euskara zintzatu urte guztien zehar ere. Bai. Bueno, mila esker haunik. Ale. Arantzako aterpe berezia da, udaroa ikak bertan batetegiak egiten dituelako, eta ez dino beki zaintzen dituztelako bertan, Ruben. Txalo bero bat Arantzako aterperri, haupa zuen! Kutxazar eta idun batean, eskutatuak dituen eman gabeko musuak. Baineroan, errebarre artean, bote bana eskuan, emango dizkizu dena. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Zure alboak goizero esnatu. Aterpe gere! Aterpe gere! Haupa aterpe! Eta hoxe, hau ere, pantailan bertzalean ikusten nahi diren euskaldun gehienak igual zautuko dute aterpe, baina zautzen ez bali dute, hortxe, aukera ederra Arantzara bisitangan, bendi buelta eman eta aterpeko txuleta goxua probatzeko. Hortxe. Josebak mimo hau nitzeken hortxe parrilean, buelta eta buelta. Eta gero udalekoetan, ere udalekoek ere izaten dira, horrean aurrak eta bar. Mundu guztietako ere keda bat aterpe. Eta daude begirale batzuk ere, lakinetaz aparte hau aterpeko begirali, txalo! Hau aterpe! Bazparea, honen erritun ezkara ibane. Bai, ezkerreko begirale hau garrazatik heldu da, ez dakit ez den ekatzen. Bi bateria dituen edo nola. Hau aterpeko begiralea! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau aterpe! Ze kamiseta polita korrikako hau Gaur aterpe libre duztu edo nola? Gana edo libre? Ero ganera? Hau pasue. Haupa Joan, lekuko agoiti, hortxe. Haupa zuek, eskerbila aterpe. Eta lekuko aldaketa. Udala eta Larraburua Zarretxean kilometroa, zein dugu hau? Udala! Ana, lekukokin, gotxi! Arantzako udalan ere, euskara! Udalan ere! Udalan ere! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta alkatea zein duzue? Ez dago? Herri guztietako alkateak ari dire solasean eta ez bali madira alkateak zire gotzien.
Eta orduen, orain ere solastizioan bat gotea arantzaren izenean, batzordekide bat azterkan, edizioro korrika batzordean lantan anaitzen, batzordekide fit frestuta euskaltzalea, txalo bat eiretako. Eta berai ere, estatu bezko guzolaz batzu, bastako udaran izenean. Bueno! Kontzila! Egunon talde, zer moduz? Ongi zuek nongoak zate? Arantzarrak eta korrika egiteko prest? Bai, zuek ongi gozaldu izanen duzue? Ez dugu gozaldu! Ez duzu gozaldu? Gero inbarko dugu. Ni bai. Gero zidaren gada gozaria. Bai, gero zidaren gozari hona. Orden, lehenbiziko laster eta gero gozaldu indarrak ongi hartu. Exacto. Pero patu hemen. Bertzela etzaizek ikusten. Zon duzue kamara hor dago, bertzela etzaizek ikusiko. Ez teman bizkarrik, badakizue bizkarrik izematearena nola den, Bertzela ipurdia ikusiko zaigu. Bueno, eta ipurdia berotu beharko dugu, laster egiteko, Berotako dugu, bai. Eta ze kilometroa da? Arantzako kilometroa da edo zeinena da? Bai, Arantzako eskolana eta terpena. Arantzako eskola eta terpea? Bai, Guraso elkartea. Guraso elkartea azten da lehen txio. Eta noraraino joan behar duzu? Eta Gipuzko eskolako kilometro eta gero nahi dugula geixo. Gorputzak irauten duen arte? Bai. Gero bueltatak dugu eta... Claro, buelta ere egin behar da. Hombre, gozaltzera importante, Buelta guztiz. Eta gero eskolara. Eta eskolara ere lasterka? Eskolara kotxin. Eta ahotsak berotu duzu, A ber, nola den? Tipi-tapa. Korrika! Tipi-tapa. Korrika! Tipi-tapa. Korrika! Zer modu bete? Ongi. Ongi, nongoak zarete zuek? Etxaran. Eta ze kilometro behar duzu laster? Auta, gaian 5. Hau da, Etxalarko herrikoa edo eskolakoa edo dena batera? Guraso elkartekoa. Guraso elkartekoa, orden? Tantzinego dago garitxo. Eta biekin kotzatu, Bai? Eta igual gehiago ere bai? Bai. Gero eskolara ez gateko laster gehiago ingo duzu, edo? Bai. Ah, klaro! Bai. Orden entrenatu duzu, Bueno. Igual ez duzu behar ere, igual ja sasoia baduzu Etxalarren, Claro. Eta zeinek eramango du lekukoa? Bi, 3, 4, 5. Eta nola erabakitzen duzu lekukoa norek eramaten duen? Etxe tokatu. Eta baina, bueno, bertzen noiz baita ere tokatuko zaizue, ez? Igual bertze urten batez tokatu zaizue, edo ez? Ez? Neri bai. Eta zer moduzkoa izan zen lekuko eramatea? Ongi, zerritu marra urte. Tiki-tikia zinen. Elkarrekin eramantzen duten? Ez. Bueno, eta lekuko eraman behar duzuenek, urduri zaudete, edo... Fisko. Bai? Bereziki entrenatu duzu kilometro guztien eramateko, edo... Zuk ere berezko sasoia?
Bueno, eta gorputza berotu baina hotxa ere berotu beharko dugu, ez? Bai, eta nola den? Tipi-tapa, tipi-tapa... Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa... Korrika! Horteago, tipi-tapa, tipi-tapa... Korrika! Hoi da, hoi sasoia etxalarren, eh? Bueno, ba, mila esker eta gozatu korrikan. Eta lekuko aldaketa! Lekuko aldaketa! Esker Bilegarra burua, parte hartzeagatik, lekuko aldaketa. Aupa zuek! Eta bideoak eta izanen dituzue korrika.eus orrialdean orduan tracking, bale? Horri izanen duzue denak agertzeko ikusteko aukera. Aupa txikiak lekukoanekin hortxe! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Etxalarren ere! Zara! Etxalarren ere! Etxalarren ere! Aupa zuen! Aupa zuen! Txikitatik handixagotara lekukoa, eta txikitatik handixagotara euskara bera ere, zarretatik gaztetara, gaztetatik zarretara, elkarren artean beti euskara solastu behar dugulako. Aupa zuen! Doi nola solasten zate? Euskara solasten zate? Doik, Noski? Agurtuko ditugu itxetik, Gosaldu Billartein ikusten gaituzten guztiak, agurtu eskuki, haupatue! Hemen ez dauden zuen klasekideak eta horre honen dira ikusten etxean. Nor falta da agurrak errateko? Erran izenen bat, a ber, nor ez datorri? Elaia! Agurtuko dugu Elaia! A ber, Elaia! Egunon, Elaia! Aizara gozatzen goxo, nola? Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta txalarren egin duzue korrika txikia ere bai, ez? Bihar! Arratxaldi! Gaur atxaldi! Arrazongi. Orduan gaur bi aldiz lasterka zuek? Pesa soia! Haupa zuek! A ver, tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Badago etorkizuna etxalarren! Euskarak ere badu etorkizuna zuzenean! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Haupa txalar! Gaur eskolara mansoa jagatuko zate, ez? Irakasleak torri dira, edo ez? Hemen etxalartar dio, txalo! Ongi etorri! Altxe, Lekuko aintzinera! Bi, bat! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Haupa zuen! Kaso, zutu barik! Etxalarko okinak ere hemen daude. Gaur ogirik ez dago etxalarren. Tipi-tapa, tipi-tapa! Apa, golaskoa! Goiti! Kasu putzuetan! Putzuek! Salto! Hau patxala! Ara, batek klika petoa. Duela 4 urtekoa. Ze pollita. 4 edo 6. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Etxalarren ere! Etxalarren ere! Euskara! Ze bide zakarra tokatu zaigun,
Baina, aintzinera ganen gara ere. Kasu bertzen putzu bat hor. Txipli txapla. Putzuz putzu. Euskaraz martxan alai, denon korrika, denon katxiborreta. Eskolara, lara, lara. Ñam, ñam, babo. Doribi musu, lau piropo. Arratxaldero plazan elkartu. Dibida baiolaztu. Eta etxalarko kindegiari esker mile. Kilometroa erosteagatik urtero bezala. Parte hartzeagatik. Ogia egiteagatik ere bai, esker mile. Etxalartarrak egitatzeagatik. Gaur egan duzue pollo bat, torri baino lehen. Goxo-goxoa. Etxalarko kindegikoa. Eta gero zuzenean eskolara. Ez, gaur libre. Bueno, nahi baduzte gurekin segitu lasterka, Pero Zumilla, Don Esteve... Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta orain, inen dugu gauza bat, bale? Euskaraz arraio tximista, korrika, denon korrika. Hau paltxata, esker mile urtero bezala, edizioro bezala, korrikan parte hartzeagatik. Eta urte, bueno, zuen kilometroan aldaketatxo bat izan da. Antolakuntza bakasitki bat, esker mile, eta barkatu eragozpenak eta upatuen. Txalo berreak altxatari! Txalo, aurkitu, neurriaren gintza. Bizilu agartu du, gore nagusitza. Bizitzaitez bizi, jipi-japa, jipi-japa! Inorrez bai dakigu, bihar zer dagoen. Opa txalar! Bide zakarretan eraintzinera! Hau etxalartar baten dako ez da zakarra, Hau da, ba! Aize! Gibraltuen bila, Bizirokiar eta Zarritan loa galduz, tamadarikatzen. Etxalarko jendea, mendiko jendea! Erdigo barkatzen, geuko zaldego zarri, dena komplikatzen. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen. Bizi aliketa ondoen da, aliketa euskara gehien solastuz. Haupa, lasai, zuen erritmora, zuena da lekukoa, gontzatu! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Zirikatzen bai gaitu, diru edo famak, horrera zoriontzu, ez ditugu danak. Konpabide zaila du, horren panoramak, gehiena falta baitu. Aigara llegatzen azkeneko kilometroetara bortzegietan. Bueno, hoian ganin bortzegitako lurra diren, hoian horretik eskerkatu bat. Bigantzi edo Zumilla ote den. Kasu putzuekin. Oida, salto! Baten nahi duen eran, zaila da jolasten. Haupa etxala! Desasoia zuena, jipi-japa, jipi-japa! Ez da, inoiz aberazten. Jipi-japa, Konformatzen ez badu, noiz baiten ikasten. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen. Inoiz Bautzi mantxo, Zumbillaino! Norra jentuko da korrika Zumbillaino, bada hemen norbait? Zen bai jende. Eta hauek, lekuko daramaten hauek ez dira trikitildariak? Bai. Trikitixa ez dute garri? Ez trikikirik ez panderori. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen. Inoiz baidakigu, bihar zer dagoen. Jipi-japa, jipi-japa! Eldu da korrikaren guordea bidazoa errekabazterra hoiki. Mantxo, baino segur. Eginen dugu, iu fuerte! Errekan bertzaldetik aditzeko, jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aupa! Handik! Napa
Arrotik mundura egoa mugitu. Handik pasatzen diren kamioiek eta pentsatuko dute. Zer dira horiek furgoneta batek ibenetik lasterka? Korrika da, korrika. Fenomeno, esplikatzea zaila den fenomeno bat, baina munduko hizkuntza baten alde egiten ekimen handiena, jendetsuena, bereziena, politena. No, egunon, egunon denei. Egunon. Zer modu zabete? Ongi. Ongi? Esperuan. Bai, prez ja, eramateko lekukoa, ez? Zuek eramango duzue? Eta zeinen kilometroa da hau? Etxalarko udalana. Etxalarko udalana, eta zuek nortzuk zarete, zer alkatea zara? Urreko alkatea izango zara? Akaso bai, lekukoarena bai. Aginte makila ez, baina lekukoa bai. Eta, urduri zaude lekuko eraman behar duzulako? Ez? Eraman duzu bertzen ez bai? Ez ere? Eta ez ere urduritzen? Lasai, entrenatuta, Erez? Aurden sasoi hau etxalarren duzu sobran. Ez? Bai. Gainontzekoak entrenatu gabe. Nahi baino gutxiago. Nahi baino gutxiago? Bai. Ba, gero kurrikak ez, emozioakin eramaten datu kilometro desente itera. Edo, desente edo nahi edo espero baino gehiago, ez? Bai, noraino egiteko esperantza duzu, Bueno, intentzioa herrikoak egiteko, alietzen garen arte benpin, bai. Eta horiek zenbat diren hemendik? 3 kilometro. Badire, bai, bertze batzu, bainik, bai. 3 kilometro eta gero igual emozioakin zerten bat ere. Gero gozari hon bat izteko gozein behar da lehenbiziko. Hori, seguro, bai. La gente de Yomara da, así que... Lasterka ere bai. Lasterka, igual, bai. Bueno, ba, eta lekukoa eraman behar duztenak, duri? Ez, hierran ez. Lasai. Bai, bertzen ez bete eraman duzu, esperientzia izango duzu. Bai, dela bihurtela. Eta zer moduzkoa da lekukoa eramatea? Emozionantea da, polita da, izolita da. Bai, eta ze sentitzen duzu hemen orai, eskuetan zaudetela... Zer da hemen sentitzen dena? Hotza bai, baina... Gogua, ez dakit ja lemairen etortzen diren eta gogua. Eta jo behin furgonetak usten hasite, ja, baina martxan. Ez zinetela ja furgoneta lehen Pixkelenago heldu gara. Ja, zuek ere berotzen hasteko. Ba, hoxen, mila eskerra unitz eta gozatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta nork izautzen du hemen kantatzen ari dena? Nork izautzen du kantatzen ari dena? Txalo, lekuko aldaketa hau batzuek, eskerrik asko, Iesu eta Irune! Haupa, eta orain lekuko aldaketa, erran bezala, antolakuntza egin duguna gestizioen ondorioz, orain duguna da hemen etxalarko udala, ez dara? Barkatu eragozpenak, hola, sortu behar eragozpenak, eta eskerrik korrikan parteatzen atu bertu batez ere. Eta, hoxe, gozatu zuen kilometro erdi zapitxo hontaz. Eta gora etxalarko udala! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta zuzara alkatea? Zuzara alkatea? Bai, ba, aitzineko, bortzinitako, lau herritako alkate eta zinegotziak solastu dire. Eta orduan, hola, Rumentxo Pollitoni hitz batzuk eskaini nahi bali maizkiozu, jautxikonez mikrofonoak idu itita. Herririk herri zuen pozgarri, berarekin gabiltza. Berden gazteak nola zarrak, mugitza zuen izarrak. Hemen bai gatoz, trikiti xaioz, elizago jentar. Haupa elizago jentar, guainaren lekukutik edituta guain musikak. Eta etxalarko alkatiaz gain hemen dugu ere etxalarren korrikan batzordekide izan den bertze kide bat, Aimar, txalo bero bat Aimarrendako ere. Haupa Aimar, txalo Aimarrendak haupa. Eta eskermile korrika batzordean parte hartzeagatik eta hautena posible egiteagatik. Atzerak aurrera, itxasotan nini. Zuei esker, la posible korrika haupa zuen, jipi japa, jipi japa. Pandero astintzen jipi japa, jipi japa. Luan, alperrikari daiz, soinuari begira ikusi zarauz maiz. Etxalarren, ere! Zerbiari latzak, nik adina. Etxalarren, ere!
Euskararen alde eta euskaraz etxalarre. Azken momentua, Tori banderoa nire instrumentua. Mezin ditu nahi, Jipi japa, jipi japa! Nekarri trikitisa eta begira egon, hainbertzen saiatu beharrikan ez egon. Bideoan batzen dizkigute herriko eskorre gomintzetan korrikai euskarai berai ere. Baina gu herriko eskor guztien gainetik aintzinera, euskara aintzinera daie. Atope bagazi! Nola erraten duzu bagazi etxalarre? Baguzi! Baguzi, baguzi etxalarre! Eta orain, gurekin Iturraldeko ordezkaria. Tala? Hau pasu! Eskermile korrikara etortzeagatik, kilometroa eta parte hartzeagatik, lekuko eramateagatik eta euskarari eta korrikari resko emateagatik. Hau pasu! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Etxalarre, nere! Etxalarre, nere! Euskaraz etxalarre, doike! Etxalarko guztiek torrizan deunet edo. Herrian gelitu dena bai, herrian zaintzen. Bai. Elaia erran dugu. Norre gehiago gelitu da. Atzoginen ume eroak Pili! Ametsuz baten Pili ere etxanomen dago etxalarren. Pili, hemendik hariko da ikusten, pantaiatu. Agurtu! Gaur aldiz eta milaka Jendea doa lasterka Eta Iturraldeko borda zer dugu? Landetxe bat? Hauset bada korrika Denda bat! Denda bat! Haupa! Haupa plazako denda! Etxalarko denda txikiak eta herri guztietako denda txikiak behar beharrezkoa ditugulako. Herriak denda txikietan ere egiten direlako. Zer litzateke dendari gabeko herri bat. Euskarari gabeko herri bat bezala. Tristea. Haupa denda txikiak. Haupa denda txikiak! Eta haupa zuen, gore txala! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bueno, bukatu diretzen hauak eta zuruak, media errexago. Momentuz bai. Haupa etxalar eta haupa Iturraldeko borda. Eta herriaren bihotza Jipi japa, jipi japa! Beti gazteko erretia dut da? Beratan hon bat ere bada. Euskararen honetan Araztarrak? Sartuari korrika Haupa baita. Korrika pasatu aldan ez baitolako bidetatik. Bueno, bai, bertxorein ebentik pasatu ginen, baina etxalartik ere pastu ginen behin. Izaietan goitik. Eta ea bertz kontatzen garen, ze etxalarkoek korrikari egiten zuen harrera hemen ikaragarria. 6 kilometros osoek etxalarkoak erosiak, eskermile, haupa etxalar. Haupa txala! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Sale kuko aldaketa hemen! Eskermile Iturraldeko borda. Haupa, haupa txipizia! Sartuari korrika Euskararen honetan Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Iturraldeko borda. Gaur libre hartu duzu edo nola? Gero lanera? Bederatzitan? Edo noiz erekitzen duzu? Gaur garen ari eta irekia izango dago? direnei Bera. zapalduen Alde guztitan ordezkaritza. Korrikan, dendan, arrasongi. Hala behar du bai. Jendea elikatu behar da,
Zederra goizeko lehendabiziko eguzkia. Gozatu! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau pasue. Azkenean, Aipertze kilometro 1.253 kilometro eta gero ailegatu da zuen lekuko hartzea. Aintzineko egunetan segurazki deneko imaino gehiagotan ikusi dugu 11 telebista, YouTubeen eta bar, korrikaren zuzeneko emisioa, orain zuek zate protagonistak, Orain Euskal Herrian bertzelekuetan korrikak usten nahi direnak zoi behiraiko dire. Hortxe, pantailatik, guapo etorriztate, guapo. Ilapaindegira joanak eta beti gazteko hauek ilapaindegian egon dire korrikara etortzeko. Anaiak aldire bi hauek. Bizkia. Bai. Itia badute. Egun hon. Baitzire. Zer modu zaudete? Animatu, ikusten zo? Bai, ikusten dut bai, ezin geldik egon. Horixen. Ezin toki bat arpatu. Horixen, jendez gainezka. Ze kilometroa da, zeinen kilometroa duzu hemen? Guk dugu lorpenen kilometroa. 1.034. Eta galtzerdi honak duzue? Denak lorpen galtzerdiko benak, hemen bai. Zonaldeko benak. Bai, ez, orden indentuzue, doneste beraino benpin, lasterka edo gehiago, ez? Lanera joan bar dugu. Norbaitekin barto galtzerdi gehiago. Claro. Orden lanera gero bueltan lasterka. Ere bai. Troxo bat, bai. Bueno, horlako galtzerdi honekin, ez? Bai, jatxunegaka. Bai, ikusten dut. Ikusten dut zela urduri, ezin egonak, norek eraman bardu lekukoa? Pentsatu dugu Jabik eraman bardula, delako enpresan urte gehien eramikiduna, eta hori bezala. Bai, ordan, veteranoena zu zara, ez? Bai. Eta lekuko eramatea, ze sensazio edo, ze sentitzen duzu? Ona. Bai. Bai, ore bat, ez? Bai. Eta zuk lekukoa eraman bakarrik edo ere gehiago? Gero mire, banatuko dugu, hori zen. Eta bertzek ere lekukoa eramateko asmoik edo? Ez, nik berian. Bueno, baina Euskararen lekukoa hauan bai, ez? Hori bai. Gaur egunak korrika pasako du. Bai, ez? Eta gero indarrak hartzeko gosari bat inbarko duzu, zer? Dakit zerbait imarko dugu, bai, bertzela. Lanean gero fundamentoa izateko, ez? Horixen, bertzela, eguna izer, kartita luzia zaren da, zerbait imarko dugu, imarko dugu, okindegira du. Bueno, hoxen, mila esker eta gozatu korrika eta gozatu euskara. Bale, eskerrik asko. Aio. Hemen jentia, bide bazterri, txalo, jasuen lekuko aldaketa ongietorri. Eta kate honek ez du inoiz akabaiaik, izaten du Bilbon akabaia bat, baina bitartean ez. Eta korrikalari batzuk uzten dute, lekuko batzuk uzten dute, eta bertze batzuk tortzen dire. Eta orain hor dugu ekine? Arizpe okinegia edo lorpen, zein dugu hau? Lorpen! Eta lorpen lekukoakin. Hau zuek, eskerbile, zuek ere korrikaren familia ontara batzeagatik aurten. Jipi japa! Eta lorpenekoak erran dute, lasterka Elizondoraino ailegatzen denaik, galtzerdi pare bat parituko diotela. Baina, hemendik Elizondoraino ailegatu behar da, Igual lesakarra hauek aietuko dire. Ea zapatillak kendu, ikusteko ze galtzerdi dituzuen zuek. Oinako, xo. Haupa lorpen galtzerdiak. Jipi japa! Haupa lorpen! Propaganda pixka diren dugu ere, pantailan bertzatzen daudenen dako. Hemen duzuen lorpeneko langileak lekuko eskutan, orden bakize, mendira gateko, lasterka ibiltzeko edo sofan goxo-goxo-goteko galtzerdi batu berbali madituzue, lorpen galtzerdiak. Haupa zuen, gora lorpen! Fresko, tuneleko ura.
Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Epa! Probestu, ja! Goiti esku! Goiti esku! Gora txalartarra! Aupa! Azer ez da! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ja, ze energia duzuena! Zein darra! Lorpenen ere! Euskara! Lorpen ere! Aupa Lorpen! Esker mile! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Gora zuek! Musika joan zaigu, kobertura joan da, beraz musika joan. Bueltatu da! Kaso puntzuekin! Itxoi, horrego, mantxautuko gara, bale, ontako modernikako zerrapazioa dago gibelan lasterka, eta utziko dugu pasatzen, furu honetan ligatzeko pintzamuntxo. Apa, Dani! Furu honetan azpintxo bat. Zei, korrika! Due bai, goxoan. Apa, Lorpen. Goxo, Por cierto, Lorpeneko galtzetik horretez dira, da nola, putzu hortan mustitezkizu edo. Bueno, eta aigara matxo, bortzietako azken zatira jagatzen, esker mile Lorpen. Orain, arizpe ongitegietan dugu, uste dut, berez bai? Ez dakizu eta hori gira dut? Bueno, arizpe ongitegiak hartu du 1.200 kilometroaren bertzentatia, eta ez bali badaude hemen, agur daude gai ere eta esker mile arizpe ongitegiari. Horrikan parte hartzeagatik eta kilometro erosteagatik. Apa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa Lorpen, eta aupa etxalar! Etxantoia! Horai etxalarraino lasterka, Ez kotxean, Taka, taka, oiti. Hemendik ondoan duzu, 15 kilometro bakar. Eta hortzinetatik lekuko pasatuko dugu Malerrekai. Ederra izan da hortzineak, egun senti ederra zuekin bizitatua. Erikasko, aupatue! Txalo bero bat hemen ere ekinego edatari bezala hemen hortzinetan nahi duenak, txalo bero bat, aupa ekine. Leire eta uxue, aupatue! Eta Etxalarko Gazti, hortzietako azken lekukoarekin. Etxalarko Gaztik eta Antotoki zanen da gero, ez dizute pentoik eman Antotokikoak edo? Markelek, Bale. Ez dut kusi Markelek. Markel aspaldi baitago lasterka be. Aupa Etxalar! Euskal Raujea Aurtengo laguntzakin meritu duzu Etxalartik pasatzeko, Korrika. Aupa zuen. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa Etxalar! Aupa, este bonita! Gero argazkiak horretan edizeko izan.
Olako jentzio polita agertuko da argazki guztita. Apa goietan baditu gongiak eta Kristuko joiak Ea zenbat euskaldun dauden talde txotan. defendatuko dut irarbaso Gaur lanera eta eskolara gabe eta dagoen bitartean barkatu gure zorrak idei celebrea bizardunen Don Esteberaino ganezate edo gehiago. entzuten zen izugarrizko batzok Egi gurekin azterka. hori bai ikara Eta gehemaz segi egunerokoan eskola solazten. Bizitzen. Euskara bizitzen. Auspua maten euskarak. Dantza, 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 jeltzaleak saltokan eskataz bantxitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu bongiak eta kristoko joiak, ez dira zuek enduko ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean Gora etxaren euskalduna! Eta lesaka, eta arantza, eta bera, eta igantzi doike. Arantza ribotera. Kusidu. Eta beratarri, hortxe bat. Ordezkaritza, bergoztu mantendu ordezkaritza da Malerrekan, Malerreka eta Baztanen. Bakarrik 40 kilometroa igantziarrik? Gehiengoa. Zate! Bai, orain arte hobeki. Eta gero hobeki. Gero bai, ez? No, bakarren bat berotzen kusi dut, ez dakit lasterka aldu zinuten, nondik torri izaten, noradaino egon behar duzuen. Autorrean lasterka. Nondik torri izaten lasterka, ba, noaino Erritik. Erritik. Eta zuen kilometroa zein jena da? Gaztina. Antrotoki. Eta Antrotoki kilometroan lekukoa norek eramango du? Bai, nire. Bueno, igual elkarbonatuko duzu edo, ez? Bai. Eta denen artean, zati bat, ez? 5 metro bakotxak eta pastu ondokoai. Oze? Eta bakarrik zuen kilometroa inber duzu edo asmoa duzue luzeago egiteko? Erriña. Aia, batuko zate gehiago ere? Berrira da. Furgonetak zemateko martxo ematen dirutan. Bueno, hemendik igual ritmo ona eramanen du, ez? Sobera fite ere ezin da ibili, oze? Zuek igual fiteago ibiliko zaten lasterrago, ez? Ez, entrenatu zate? Haitu entrenatzen. Haitu zate? Orduan nahi zein nahi duzu, ez? Beti dugu problema, Batzuk ibili direia lesaka marna eta korriko zuen. Bai, egiten ja, orden batzuk ja peroketak inek eta arrasandi. Eta lekuko eraman behar duzuenek ze horea da, lehenbiziko aldie da, kontatu pixket. Amets bat, erran duzu. Ez, neite. Nik ez. Baina horea izango da, ez? Esplor horikin. Polita da. Polita da. eramatia lekuko. Noiz baita eraman duzu lehenago? Txikitan igual, bai. Baina oroitzapen haunitzik igual ez? Ez. Gaur da egune, eh? Gaur eguna. Gaur gozatu eta hartu fuerte lekukoa, ez daiela erori. Ez. Ez daiela olako deus pastuzuek ere ez erori, herriraino iritsi eta gero ongi gozaldu. Bai, hori importante ere bai. Bueno, mila esker eta gozatu. Bai, Eta eskerbide guztiriako gai bat! Mujer Andrea eta hombre gizon ez ziguten irakatsi nola zen el marikon auskalo txiribirri edo txiribiton. Eta bortziliak agurtuta, ez bortzilietarrak, segitu gurekin lasterka, ongi etorri, Malerrekarre, Baiera aldaketa, eta bentseitu Zubilako gaztik. Etxarako gaztitatik Zubilako gaztitara. Antrotoki! Aupa Antrotoki! Jipi japa! Ez duzu gozaldu Antrotokikoak edo. Jipi japa! Aupa! Aupa, gaztik! Aupa, ekaizetari!
Kipi-kiapa. Aupa Antrotoki! Gora! Mira ze irudi polita! Lasai, ederki zabiltzateta. Bauze sasoia. Lekukoa ederki goratu. Bizikleta utzita gaur korrika. Lekukoarekin, munduan ikus dezaten zertan gabiltzan euskalduna. Aupa ederki zagaiak. Kaso, zulua. Etxean ikasiak eta izkidak bere alakoan hartuko. Badakik naita ezin okerra izan eta zuzentzen gaitza. Lagun loratuak ametxeta, zigarro kiratxa. Kipi-kiapa! Kirol, izerdi